Oso ondo, gauzak denboakin abisatzen. I oiazu? Hmm? Zu zea bi. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, urteko azken bigarren kafera. Kafe makina itzaliko dugu eta urtarrilean bueltatuko gara. Atsedena behar dugu. Urteak askorako eman du eta lehenengo gonbidatua Mireia Delgado izan zen, pedagogian lizentziatua eta azken 10 urteetan ikaskuntza prozesuak, hezkidetza eta haur literatura uztartu dituen kontalaria. Eta urteko azken gonbidatua Edurne Barriola izango da. Zaldizketa egitasmoa aurkeztuko digu eta giro goxoan ariko gara berarekin. Eta tartean ehundaka gonbidatu. Gaur zaldiekin egingo dugun bezala, tarte ugari eskaini dizkiegu animaliei. Xabi Arrese txakurrak hezteko eta bizitzeko Kangune zentroko kidearekin aritu ginen azaroan eta aurretik beti zurekin maskoten beilatokia ezagutu genuen. Astoaren mundu eguna ere ospatu genuen eta horren harira aritu ginen bastoterapiaz eta txori ugari ezagutu ditugu Akaitz Sarasolarekin, adibidez Ibis eremita famatua. Tamalez, bere azalpenak eman eta aste gutxitara albiste hau jaso genuen, hil egin da Berbintzanako Ibis ermitaua. Antza denez, hegazti harrapari batek akabatu zuen Kadizera bidean zihoala. Denetik landu dugu Sarasolarekin, erleak eta eztia, basoen karbono xurgaketa gaitasuna, infraespezie liburuaz ere hitz egin zigun. Egia, literaturaz ere askotan aritu gara, ez bakarrik berarekin, Eukene Larrarte izan da aurtengo gure kolaboratzaile berrietako bat, eta hementxe etorri zaigu liburua besapean hartuta, Hautsak arrotzera. Momentuz, liburu hauei heldu diegu. La asistenta, Les Gratitudes, beste zerbait, gaur ere hemen izango da eta trilogia bati buruz ariko dela uste dut. Izorratu egin da pada. Igo gabe, ja sonatu iteu, emate bai oso. Ah, bai. Osea, hau eukita, faderra hemen eukita, emate jozu, eta sonatu iteu. Fu, izorratu igual konfigurazio kontun bada, eh? Aldatu igual induta. Esate dute ez dala entzuten musika. Eh? Musika ez dala entzuten Gorkak. Salida ondo konfiguratu dakezu. Urdailak ta neguko hotzak, kafia nahiago. Bueno, Javier Muguruza kafea aipatzen du eta esan behar dugu Lander Cornago izan dela urteko beste fitxaje izarra. Sukaldari gazteak denetarik erakutsi digu nola prestatu plater tailandiarrak, Gabonetako menuetan zer eduki behar dugun, hegaluze kontserbak nola egiten diren. Goiuri ez jarraitu, eh? Gosea nabaritzen hasi naiz eta. Hobe musika akaso aipatzen badugu, ezta? Maialen Teilabidek musikaren historiako masterclass ugari eman dizkigu 2025 honetan. Anakronismo eta irudimen musikala, Boulanger Gaizpak, Toshiko Akiyoshi, Eusko Fusioa. Bueno, tira, eta zenbat elkarrizketa akustiko egin ditugun, badakizue, asteazkenetan horixe izaten dela gure berezitasuna. Ez dakit, aurtengo urte honetan, Arima Soul egon da, Jurgi Ekiza etorri zen, Zinez, Harribitxi, Uxue Querejeta, Xak, Aria, Amaia Miranda, Bidaiak, Ondora. Amets baten artetik ala, logaltze baten korapiloan, hitz auskatzean. Adats Akats anonimo baten parian, dardara sentiarazten ahal didan. Eta musikari askorekin egoteko aukera izan genuen Durangoko azokan. Badakizue, urtean galdu ezin ditugun bi hitzordu dauzkagula. Donostiako Zinemaldia eta Durangoko azoka. Zinemaldian Lara Izagirrek El Regalo aurkeztu zigun, Jon Laspiurrek Karmele, Lur Olaizolak Variazioak, Moriartitarrek Maspalomas, Sara Fantovak Jone batzuetan, Koldo Almandozek Zeru ahoak. Eta Durangoko azokan aldiz, Uxue Alberdi, Arkaitz Cano, Olaia Intziarte, Ruper Ordorika eta Eitxi elkarrizketatu genituen besteak beste. Egun ederrak pasa genituen lehenengo aldiz, hotzik gabe gainera. Tira eta duela gutxi Gernikako Astratik irratsaio berezi bat egin genuen Guggenheim Urdaibai makroproiektuak aurrera ez duela egingo ospatzeko Busturialdera joan ginen eta Astra Kultur Faktorian goxo-goxo hartu gintuzten. Bihar beteko ditu Astrak 20 urte, tira, ondo esaten hasita, eraikinak gehiago ditu, baina abenduaren 24 batean okupatu zuten herriko hainbat kidek eta horrela bi hamarkada hauen ibilbidea hasi zen. Ekintza ausarta eta ederra gaurko egunez gertatutako hau bezalaxe entzun hadi. 1998ko abenduaren 23an, Olentzeroz jantzitako ekintzaile bat Algeciраsko espetxeko leiho batera kateatu zen euskal presoen euskal herritaratzea eskatuz. Pikotxa batekin horma eraisten ere hasi zen. Bai, eta Espainiako polizia ekintzan parte hartu zuten hiru lagunak identifikatzen ahalegindu zenean, kateatuta zegoena Olentzero gisa identifikatu zen eta atxilotuta eraman zuten. Du ezkero, Olentzero, Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, Olentzero, gaur berandu du ezkero. Olentzero, Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero! Berandu dator! Astoa gaixotuko zen! Mendian bera ikusi dute. Hara, gona-gorri bat! Olentzero gona-gorri, bai dotore! Mari Domingi da! Badatozela, badatozela! Gaur denok elkartu gara muxu da besarkada. Goiz goizetik etorri gara den denok. Bueno, badakizu Olentzero urtero jaisten dela menditik, bada hurrengo urtean ere horixe egin zuen. 1999ko abenduaren 23a zen, eta Olentzero Algecirasko espetxeko horman zintzilikatu zen berriro, bertako presoak askatu asmoz. Erreminta ezberdinekin ordea, Eguberritako pertsonaiaz jantzitako ekintzaile bat laguntzaile batekin zintzilikatu zen kartzelako leihoetan, mailua eta rotaflexa eskuetan, eta hormak eta barroteak hausteari ekin zioten. Presoekin elkartasuneko 7 kide atxilotu zituzten ekintzagatik. Hau ez dute gabonetako ipuinetan kontatzen. Zero etorri da txitipillatapa, menditik lanera txitipillatapa. Olentzero etorri da txitipillatapa, menditik lanera txitipillatapa. Gure plazara urtero bezala. Ba, etorriko da Olentzero, baina gu ez gaitu estudioan harrapatuko. Izan ere, esan dizuegun moduan, hauxe izango dugu urteko azken irratsaioa. Edurne Barriolarekin zaldiketa proiektua ezagutuko dugu, zaldiak eta hizketa uztartzen dituen egitasmoa. Izortze Santin Gomezekin urteko azken zientzia klasea izango dugu eta urte garai hontan ohikoa den moduan 2025aren errepaso moduko bat egingo dugu. Eta lehen aipatu bezala, Eukene Larrartek beste liburu bat aletuko digu. Tira, zehatz esateko, Rebeka Yarrosen trilogiaz arituko gara berarekin. Ba, Goiuri urteko azkenari ekiteko moduan gara. Hau da opor eta polboroi usaina. <laughs> Ba, bai, entzule, urteko azkena dugu. Abenduak 23 ditu eta asteartea da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin Julen Goikoetxea Orbegozo. Egun on, egun on, egun on. Zergatik egiten duzu barre, Julen? Hemen oraintxe sartu da estudiora, horrela goitik behera tapatuta, euria kasko batekin eskuan, eta kosta zait, Eukene Larrarte bera zela konturatzea, uste nuen beste norbait zela, beste intentzio batzuekin, baina ez, Eukene Larrarte da, eta esan digu nekatuta datorrela, eh? Motomari bat! Bueno, tira eta neroni ere hementxe nauzu, eh? Nik Goiuri Zaizarandia naiz, eta gaur hementxe ariko gara buruz burukoan Julen eta biok, nahiz eta Eukene iritsi den, eta bueno, eskerrak barrerako behintzat minututxo batzuk eskaini dizkigun dagoeneko. Ulertzen dute zergatik dagoen nekatuta, eh? Liburuarengatik. Ekarri duen liburu zahar hori ekartzen bakarrik ja. Olentzero, gaur berandutu ezkero. Olentzero, Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, Olentzero, gaur berandutu ezkero. Olentzero, Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Tira, gaur bai, ez dut aitzakiarik behar gabonetako kanta jartzeko, ezta, Julen? Gaur bai, baimena emango didazue gaurkoan behintzat. Ematen ez badiguzu ere, ematen ez badizugu ere jarri egingo dituzu, beraz. Bai, baino baimenarekin nahiago. Ba, ematen dizugu. Oso ondo. Badatoz! Gaur denok elkartu gara musu da besarkada. Goiz goizetik etorri gara den denok bada ezpada. Astoa ikusi dutela mendian honezkero. Zure zain gaude denok ez berandutu Olentzero. Olentzero, Olentzero, gaur berandutu ezkero. Olentzero, Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, Olentzero, gaur berandutu ezkero. Bueno, txatean jarri dute, eh? Bai Goiuri noski, baimena duzula, eta bai jarri dute baita ere, jarri Goiuri ez dagoela Iñigo, ji, ji, ji. Zer ote han goitik datorren goñagorri, ezin beste inor izan gure marido. Ba, bai, abenduak 23 ditu urteko gure azken irratsaioa da eta gabon giroan murgiltzen hasi gara. Bai gu eta baita gure parean dagoen denda baita ere. Ze kontua da guk jostailu denda bat dugula parean, eta Olentzero eta Mari Dominginen laguntzaileak lepo lanean ari direla, inoiz baino gehiago, eta jostailu dendara ezin garela sartu oraintxe bertan, ze aforoak gaindituta dituzte. Olentzero. Baina bueno, gu hementxe gaude, goxo goxo, Hiru, Julen, Eukene eta Goiuri, gure maite dutek elkarbanatzeko prest eta Julen hasiko da. Ni hasiko naiz? Bai. Ah, bai, horrela, bale. Esan ezin Janire Arantzaberi lapurtuko diote esaldi bat, berak esaten du askotan, ba, zorteko sentitzen dela, nahi duena egiteko aukera duelako, eta ba, maite duen jendearekin edo nahi duen jendearekin. Oi. Eta esaldi hori lapurtuko diot, urtearen amaieran gaude, urtearen errepasoa eta balorazioak eta balantzeak egiteko garaia izaten da. Eta bueno, ez dut esango, egiten dudan guztia gustora egiten dudanik eta egiten dudan guztia nahi dudan jendearekin egiten dudanik, hori ez da, hori ez litzateke egia izango, baina egiten dudanaren zati handi bat badut, ba, gustoz egiteko suertea edo pribilegioa gaur egun esan genezake ez, ba, profesionalki egiten duzuna, ba, gustora egitea, ba, gauza ederra da, uste dut gauzak asko errazten dituela eta bideak asko leuntzen dituela, eta egiten dudanaren, bueno, zati handi bat edo badut horrela egiteko suertea, eta horri eransten badiogu, ba, gustora egiten duzun hori, eta uste dut bata bestearekin lotuta doala, ez? Ba, gustoko duzun jendearekin egiteko aukera baldin baduzu, ba, urte arinago egiten dela, esan dugu lehen ere, gure buruhausteak izaten ditugu, gure haserrealdiak ere izaten ditugu, baina, nahi duzuna eta nahi duzun jendearekin. Hein handi batean egiteko aukera izate uste dut pribilegio bat dela, aurten horrela izan da, eta espero dut datorren urtean ere, horrela izatea, eta ahal dela aizu baten eskatzen hasita jubilatu bitartean izan dadila. Ze polita. Gau iluna heldu da ta geratu hemen. Bueno, lagunekin lan egiten duela esan du Julenek, eta gustora egiten duela lan, eta bueno, hori bada, hemen elkartzen garelako jende jator askoa. Denetik, eh? Deneterik, hori da. Baina horietako bat jator askoen zerrendan sartuko dugu Eukene Larrarte. Oh. Denetik, eh? Egun on, Eukene. Egun on. Zer moduz zaude? Egia edo gezurra? Ez, esan egia, esan egia. Gezurra, gezurra. Kaka egin da, kaka egin da. Bai. Neka egin da nao, pasata. Atzo bak eguerditan notatzea, jendeak oporrak hartu ditula, eta tabernan atzo afari de luzatu intzien, da Atzo ere bai, eh? Astelen buruzurian ere bai, eh? Bai, astelen hola, ba, bai, luzatu intzan, da, gaina, nik uste dut okerragoa dela, espero ez dezunen, eh? Zuk ikuste bazu, gaur jendea dator da prest daude, bale. Baina ez bazu espero, eta atzo harrapatu intziten. Baina enpresa bazkaria afariak ziren? Horiek izaten Bai. dira okerrenak, eh? Bai, enpresa bat zan. Eta gero ere bai, zan mahai horietako bat ez zizuna lana gehiegi errazten. Oi. Ba oso gaizki hemendik entzulei esan behar diegu egun hauetan lanean ari den jendea, zuek nahiz eta oporretan egon, jendea lanean ari dela eta ari dela lanean gainera, askotan langile askori gertatuko zaien bezala, familiari eskaintzen dizkiogun orduei minutuak kenduta lanean egoteko, familiarengandik urruti, eta zuen poztasuna eta zuen gabon espirituaren gorazarreari aurre egin behar izaten diete, beraz, errespetuz jokatu, zaindu langileak eta aizu, ez izan pertsona txarra, azken finean, horixe da. Izan pertsona ona, hombre. Helduak zaretela, eh? Jose Luis? Jo. Ta zer maite duzu? Ai, zer maite dut, eh? Ai. Ai. Oraintxe bertan argi daukatena da nire lagunak. Esango dizut nire familia. Beti, laguna ere bai, baina guain egia esango dizut, bihotzez atatzen zaitela nire lagunak esatea. Ze nao momentu baten, oain sentitzetena inoiz baino lotuago nagola. Beraiekin inoiz baino gertutasun gehiago, o gure era maitasun gehiago, ez dakit. Ni de bai bakit guain hemen presente egon nagola, lehen zailagoa zan lotura horiek edo zubilan horiek itea, baino guain nik uste dena ere baita momentu baten harrapatu gaitula, ba ez dakit hola gaude. Gu ez gea lagunik, ba ez dakit adibidez, kariñosanak, edo igual maite zaitut asko esate duen horietako bat, baina bueno, beste modu batez erakuste dugu. Eta oraintxe bertan ba lagunak esango ditut bida. Ze polita. I feel like a cloud in a windy gun. Although it's liquid. Aizue, zuen baimenarekin ildo beretik jarraituko dut nik. Kontua da, badakizue egun hauetan ohikoa izaten dela elkartzea, gutxitan ikusten dituzun lagunekin, ez? Adibidez, nire kasuan unibertsitateko lagunekin. Ze, gure taldetxoaren erdia Euskal Herrian bizi da eta beste erdia Madrilen bizi da. Hala, egokitu da eta orduan, ez gara urtean zehar askotan elkartzen. Eta kostata jarri genuen data bat. Afari bat egiteko kostata diot, ze zuei ere egokituko zaizkizue horrelakoak. Bai. Batek esaten duela, ni libre 26tik 28ra, baina gero banoa, Kanarietara, eta beste batek esaten du, hara, ni Madrildik hain justu 28an, nator aurretik lana daukadalako, eta bian ja bueltatu behar naiz, Madrilera, eta besteak dio, ni bian liberatzen naiz, ere lankideek horrela lana, gauzak horrela, kosta zitzaigula, eta jarri genuela hitzordua afaltzeko. Nun, hemen? Donostin afaltzeko. Osea, hona ekarri duzu. Bai, noski. Ez, Donostin afaltzeko, atzo, astelehena, abenduako 22. Kostata jarri genuen data. Eta larun batean ze gertatu zen? Aitor Etxebarria Zarraga Gabiolak Bizkaiko bertsolari txapelketa irabazi zuela, eta orduan bere ingurukoek erabaki zutela Txapel Fest deituriko festa bat egin behar zitzaiola abenduaren 22an astelehenarekin eta afaria izango zela. Dilema. Eta claro, orduan guk esan genuen, eta zer egingo dugu? Ja data jarrita daukagu. Unibertsitateko afari onena, eta bi ginen unibertsitateko afarian, eta Aitorren ospakizun festan egotekotan ginenak. Eta ez dakit ze astro, izar, kometa, edo dena dela elkartu zen, bota genuela unibertsitateko WhatsApp taldean. Jo, aizue bida, eske hau eta hau gertatu da, azkeneko momentuko zerbait izan da. Astelehena da egun bakarra Aitorrek libre duena txapelaren ospakizun honetarako. Egon daiteke aukera unibertsitateko afaria beste egun batean jartzeko, eta han non mezuak iristen hasi ziren. Bai, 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 bai. Eta data jarri dugu, eta denok libre abenduaren 30ean. Bueno. Afaria egiteko. Hirurontzako kafe bat jokatzen dut, bai ez norbait atera oraindik por el corner esaten dena, azken unean, eske nik 30ean daukat, Bueno. txakurrarekin merienda eta Baliteke. Ba, nik kontua da, data dantza honekin atzo festa egin nuela. After party hoi zemuz? Ba, oso ondo, Ah. oso ondo. Atzo festa egin genuela txapela ospatzeko, eta 30ean ere festa egingo dugula, elkartuko garelako Bueno, lagunak. Dana aitzakia da, festa gehiago egiteko. Dena da aitzakia, eta orduan, horixe maite dut nik, horrela gauzak ondo ateratzen direnean, ze nik ez nuen batere esperantzarik. Bai. Unibertsitateko WhatsApp taldean aipatu zanean data aldatzea esan nuen, bai, kaka. 22 topatzea kosta zaigu, eta orain 30ean bat batean denak libre egongo dira, ba bai. Horrek ez dizue hala ere estresik sortzen? Handia. 10 egun, ez dakit, batzuk astebete dituzte oporrak, bestek 15 egun, bestek 10, konprimitu behar dira zure jai egun horiek, dituzun pendiente dauzkazun konpromiso horietarako, ni horrek estresatu egiten nau. Ba, ados nago zurekin, eta horren harira, nere kuadrillan, erabaki dugu aurten lagun ezkutua ez egitea gabonetan. Ze horrek ere, hori ere bazen beste gabonetako estres bat. Obligazio bat sortzen Obligazio bat, eta data bat jarri behar genuen, eta kuadrillako guztiak aber data topatzen genuen, eta beti, 10 eguneko tartean, aber denak kointziditzen genuen, eta azkenean erabaki genuen. Baina, eta zeinek esaten du 10 eguneko tarte honetan egin behar dela lagun ezkutua? Zergatik ezin duzu lagun ezkutua egin apirilaren 2an, Bai, adibidez? Bai, ez. Ulertzen dut, horrekin ez dut esan nahi jende horrekin egon nahi ez duzunik, baina ulertzen dut kasu batzuetan, ba, zuen kasuan ez, baldin bazaudete talde erdia hemen eta beste erdia Madrilen, ba, akaso datarik egokienak, ba, buelta honetakoak dira. Baina zuk azkenean zure agenda hartu eta ikusten duzu, ni dauzkat oporrak abenduaren 23tik urtarrilaren 2ra. Eta, bueno, 24 eta 25, kasi jende gehienak, ba, familiaren bueltan pasatzen ditu. Gero hartzen dituzu. 26an, ez dakit norekin, 27an ez dakit norekin, 28an ez dakit zer, 29an bestea, 30ean, esaten duzu, oporrak? Rutina baino estresatuago nabil eta batera eta bestera, eta gero, ba, data hauetan leku guztiak beteta daude, jende asko dabil, eta ez dakit, niri estres puntu bat sortzen dit horrek, eh? Onartu behar daukat, ze Goiuri justu ikuste eta alderantzizkoa, baina ni Grinch naiz pixkat eguerditan. Eta Ai. Ordu, ba, bueno, ez ditu, ez dakit, ez dut hartzen inongo modua, opor egun o egun berezi bezala, egia da nik baita ez zait gertatzen, ez daukat lagun talde bat, hola guain kanpo no geatu beharrekoi, gehienak egia esan ingurun dauzket. Eta zentzu horretatik nik, data hauek, lehenago behintzat beti ikasteko hartu behar nituen, eta orain lasaiago. Zentzu horretan daukaten plan bakarra egin nahi detena bai edo bai, da nere anaiakin Avatar ikustea jun. Ara? Listo, oi, guain goz, zerrendan hoi daukat bai edo bai, bete nahi detena. Hori bakarrik baldin badaukazu. Eta Baina zu lana daukazu. Zuk oporra dauzkazu edo lana daukazu orain? Lana daukat, baina egun guztitan ez, orduan ba, data bat aurkitu behar dugu. Eta jun, ze gero bai ordu batzuk izango, bi ordutik gora minimo, hiru ordu izango ye, gutxienez, hoi ikusteko, orduan ba, atxalde afari bat eta, bueno, Ondo, plan polita. plan polita. Bai. Gaur irakurri dut Stranger Thingsen azken kapituloak 2 ordu eta 8 minutuko iraupena duela. Uau. Hori kapitulo bat baino gehiago ere bada, ez? Bai, 2 ordu eta 8 minutu. Bai, gaur egungo pelikula bataz bestekoa, hoi da. 2 ordutik bera pelikula gutxi, oin. Bai, pendiente daukade baita, Stranger Things, oraindik ez dut ikusi. Osea, aurreko temporada guztik bai, baina azkena ez, pixkat iruditzen zait gehiegi luzatu dutela pertsonaiak ja, bueno, uste dut serien berez eduki badituztela, bueno, nerabeak direla, gaur egun, ba, ez dakit nola esan, guraso dira, bat emate eta guzti. Urte gehiegi pasa dian. ondorioak dituzte nik uste serie hor ere baita, eta, bueno, pixka bat lotura hori edo engantxe hori galduet. Baina, bueno, ikusi ingo dut, noski. Eukene, liburuarekin hasi aurretik ere hitz egin beharko dugu, ez? Zertaz? Duela egun batzuk egin zenuen iragarpen horretaz. Bai. Azkenean, bueno, entzule izango diegu, ba, Bai, goazen ofizial edo publiko egin duzula, txirrindularitza profesionala utzi duzula. Bai. Azkenen, ba, bueno, beste modu batera bai nahi nunin, baino egia esan irabazi du nere nahi horrek, ba, bueno, ez da, presa ez den nahi esan, gehiago beharra. Beharra askatzekoa. Hemendik edo hondikan esateko, ja, utzi egin detela. Ze azkenen, ba, bueno, Tolosan zaude, eta, ba, bueno, ba, jendea tabernan ikusten zaitu, eta oraindikan ba, igual askotan normala dan bezala, ez, referentzia, ba, bueno, txirrindularitza eta, bueno, ba, ez utzi dut. Ez dakit ze, eta gero ere bai, txirrindularitza mailan oraindikan ere baita, ba, azkenen xurrumurruk edo bazeuden normala da, ez, azkenen oraindikan itxi gabekoa. Eta batez ere ni nerekiko, ni nere barrukiko behar nun oia askatu eta adierazi. Oraindikan erantzun guztik eduki gabe, baino gauzak argigo bai. Orduan ba, bideo kasero moduko jatan nun, ez dakit zer iruditu zitzaizuen, baina bueno, ez zate imaginatzen egun hori nola pasatu. Ai. Argi dago, letretakoa naizela, ez naizela ikusentzunezkoa izan, sare sozialak ez ziala nere, gaina ez dakizue ze abenturak, ze saiatu nintzen azpititulo jartzen bideo horri, bueno, hemendikan esan ere baita, ze zaila dan euskarara itzultzea, edo euskaratik gaztelaniara, edo alderantzizkoa, iruditzen zait misión imposible. Horregatik daude itzultzaileak eta askotan ez dugu beraien lana baloratzen. Bai, bakizu nere bigarren unibertsitate hautua, itzultzailea zala. Bai. Bai, eta hor gatu zait hor, asko gustatzen zait, asko gustatzen zait, baina bueno, lana zeukan, ba, bueno, nire bai pixka bat hola txatxu xamar ibili nintzen, azkar nahi nun atera, eta bueno, esan, bueno, ba, testua gaztelaniaz aterako, eta listo, aizu, euskeraz dakina, ba, sortu diok, listo, ez, bideo hau eto ulertuko dugu. Eta ba, bai, askatu dut, eta hobeto nao Gero ere baita neukalako nere barne borroka hoi, jo, ez ba, eman behar naiz horren beste garrantzi, ez, bideo bat, adierazpen bat, txirrindularitza utzi zu, eta listo, ez? Baina, bueno, azkenen txirrindularitzak esposizio maila bate bai ekartzen zuen, eta nik uste dut baita pixkat hoi beharra neukala, ez? Esan publikoki uzten nuela, eta, bueno, gero gainea, ba, ireki naiz. Zer iruditzen zait pixkat, hola, ni sare sozialetan edo ez nintzen gehiegi irekitzekoa, baino nahiko gai garrantzitsu bat iruditzen zitzaiten, ez dana gehiegi hitz egiten, eta bihotzetik atea zitzaiten, eta gero ere baita, ba, hain naiz baimentzen nere buruai, mezu zoragarri politak jasotzen. Ze jendeak, jo, ba, nekin, ba, ez anekdota partekatu ditugu, atzez hau egin genunekoa, hoi da, hoi betiko, eta oso mezu politak, jaso ditut, jasotzen ari naiz, dena ezin izan diet erantzun, ze, pff, boa, izugarri. Baina hori ere bai, ba, bida disfrutatuet eta neure buruari egindako pari bezala hartuet. Beste bat egin beharko duzu, mezuak eskertzeko beste bideo bat. Kendu Julen, ya está. Gehiegi, gehiegi, ja, nahiko, nahiko. Tira, eta orain murgilduko gara literaturan, baina liburuekin hasi aurretik txatari azken errepasoa emango diot. Ze gauza batzuk komentatu dituzte eta ez ditugu aipatu. Esaten digute, Gorkak dio, nere maite duta da Gabonetako Gabon kontzertuak, ze ederra adibidez, Zumarragako musika banda, txistulariak, abesbatza, bandako zuzendariaren agurra, bueno, hori bereak maite duna, eta ez duena maite ordea gaixo jartzea. Ai. Aipatu du gaur Esko Queens neukan Bilbon, eta ezingo naiz joan. Eta larunbatean gure zirkoa daukat, ikusiko dugu, ea. Larunbaterako osatuko da. Osatzen den, sendatzen den larunbaterako, baina gaixo dago eta hori ez du gogoko, bueno, normala da Gorka, nere ahotsean ere nabaritzen da ni hortxe nagoela, eta bai, horrelakoak izaten gara batzuetan gafeak. Bai, ja anginak pasa ditut lehengo Begira, astean. ara bestea. Beste aste bete sukarrakin anginakin orain pixkat immunitatea sentitzen nere gorputzan. Ah, bueno, oso ondo. Antigorputzak lanen ari die. Hau, zoragarri. Indio Gerrek egun on gaztiak, gaur ze lasaitasuna Iñigo gabe, ez da, ze gaiztua zean. Indio Ker, ze gaiztua Sua zean. pizten, hor ari da, Beti, eh? bai. Bueno, ondo aritu garela dantzan, hasieran eskas, gero, bueno, puntuazioa jarri dugut eta bueno, Zenbat, ondo. 338 horrela, ja, eskutatik joan zaiera bat puntuazioaren kontua, eta Indio Okerrek dio ados dagoela Eukenerekin tabernan lanean egon nintzanean, neri ere gehien nekatzen ziatenak oik zian espero ez zenitun parrandak. Bai da, ba, bai. Eta Gorkak dio nere ametsa da etxea ematea ia, ze Gorka kontatu zigun, tokatu zitzaiola, ez? Bai. Etxe bat eta ez dizkiotela oraindik giltzak ematen, eta ia berak badaki, ba, baduela, egokitu zaio, etxe bat, baina giltzak ezin lortu oraindik beraz. Animo Gorka, kontatu lortzen dituzunean giltzak, ez? Gu hemen gaude zurekin, zure borroka honetan, elkarrekin, borrokan. A tope gorpea. Gorkak baita esan du estresak jotzen nauela, Julenek aipatu duen bezala, egun hauetan dena egin behar, horrekin, eta Indio Okerrek dio bihar bere amatxoren urtebetetze eguna dela, beraz, zorionak Indio Okerren ama, eta aizu. Iñigo Asensio Lurbide sartu da hemen komentatzera. Zer dio? Indio Oker etorriko haiz. Eta listo, besterik ez, ez du bere maite dut elkarbanatu, ez du Gorkak bezala bere ametsik eta bere estresik elkarbanatu, baina bota du, bota behar zuena, eta orain lanera itzuliko da. Min hau neure neurea dudala badakit, baina zauria ez dut topatzen inundik. Benetan aldatorkit pozarraietatik, ala ez ote nabil neu bere atzetik. Esan bezala elkartu gara hemen, hiru pertsona mahai honen, bueltan, eta hirua izango da protagonista hurrengo tartean. Eukene Larrartek trilogia bat ekarri nahi izan duelako gurera, Rebeka Yarrosen trilogia, hiru liburu, noski trilogiak hori esan nahi du. Baina Eukenek bi irakurri ditu. Hori da dakiguna. Ez dakigu zer gertatu den hirugarrenarekin. Denbora falta agian, bai. Ez dakit. Gustatu ez zaiola? Ez dakit. Egia dena esaten hasita, norbaitek trilogia hau oporretara eramateko asmoa baldin badu, ez da gauzarik egoki eta praktikoena, ze hementxe daukagu, ez dakit irudian hor ikusten da, liburuxka esatera nindoan, liburutzar gorri hori, beraz, ez dakit, horrelako hirurekin oporretara joan behar baldin baduzu, logistika aldetik Eukene nahiko lan, ezta? Bai, bai, honekin gaina, dexente bidaiatu nun. Pena, ezin dezuela ikusi, baino benetan dago kaka egin da liburua. Ikusten da, eh? Ikusten da, ikusten da. Ikusten da, nabaritzen da, eh? Bai, bai, niri hola gustatzen zait hala ere, erabili duzunaren seinale. Eta honek, mundua ikusi du pixka ja liburu honek, eh? No, galdera, no, norbaiti bota diozu? Badu itxura bat horrela, eh? Ez, ez, ez. Ez, baino mina egingo lioke, eh? Bai, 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 bai. Ba, bueno, Goiurik esan bezala gaurkoan liburu totxo horietako bat. Eta, bueno, ba, idazlea Rebeka Yarros da, eta trilogia bada, hiru liburuko osatzeue, eta, bueno, leheno puntualizatu dut, guain 5 izango diela. Badakizue ez, ni batzutan pentsatzen dut, jo, hasieran, zuzendarik adibidez zineman edo idazlek, liburuetan, nola egiten dute hori, hasieran bat atera, gero esan hiru izango diela, pixka bat arrakastan arabera joan, normala da aurrekontuekin, eta bar, normala da, eta gero 5. Eta nola lortzen dute historia luzatzea? Esan nahi dut, nola, batzutan ondo atatzen da, bestetan gehiegi nabaritzen da, artifiziala dala, ez? Kasu honetan, bigarrena arte ongi, hirugarrena irakurtzeko gogoekin nago, baina, bueno, batez beste 900 orri inguruko liburuk die, orduan, imaginatuko zaten bezala, momentu hontan behintzat ez daukat, denbora gehiegi. Bueno, sagaren lehen liburua, Odolegoak izenekoa da, eta 2023an apirilen argitaratu zuen lehen aldiz, Estatu Batuetan, Red Tower Books editoreak, eta urte bereko maiatzean, argitaratu zen Espainin. Maiatzen bertan, ja, arrakasta handia izan zuen salmentetan, eta gainera liburu hau 75 astez egon zen The New York Timeseko salduenen zerrendan, eta baita lehen postun ere. Goazen esatea gaixotasun bat bezala zabaldu zala, ez? Pixkat bat boom aukitzen dunen zerbaitek, serie batek, liburu batek. Psikosia zabaltzen da. Bai, guain baita badago serie bat, The Barley, o Terry Barley, ez dakit nola izena, bai, serie bat bai badago, jokeieko bi mutiko elkar maitemintzen direnak, edo, bueno, horrelako bat, gaixotasun handia badago ere baita horrekin. <laughs> Gaixotasuna. Eta ba, honekin hori gertatu zen, gertatzen zaitena da, momentuan ez naizela enteratzen, ni ez dakit non bizi naizen. Nire taldekoa zara. Bale, baino bakizu ze kontuatu naizen liburu honekin, eta hau ez zait gustatzen puntu baten, ze ez dakit kritikoki esan nahi dut, hau TikToken zabaldu zan asko, ematen ez, liburu honen arrakasta baita ere. Hombre, gero daude New York Times, ba, bueno, pentsatzen dut beste kritika bat baduela, baina TikToken zabaldu zan, nik TikToka ez daukat. Eta eskerrak, ze ja ez dakit zein nuken. Nik bai. <laughs> Bueno, eta gero, ba, gero hurrengoa etorri zan, Burdinezko hegalak, 2023ko azaroan argitaratu zen, hau da, urte berdin hortan. 6 hilabeteko tartean? Bai, Gutxi gora behera. nik uste pixkat prest zeukala bigarrena, Bai, ez? Bai. Bueno, irakurri dut idazleak 14 ordu ere pasatzen zituela eserita idazten. Ipurdiko 14 mina. ordu. Bai, 14 orduko saioak botatzen zituen idazten. Osea, guau. Eta, ba, bueno, gaina edizio berezia, boa, nola gustatzen zaizkiten edizio berezik. Horietakoa zara, eh? Bai, ez ditut asko. Daukat bat adibidez Agatha Christina oso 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 polita, eta adibidez aurrekoan triangulon zeon azokala txiki bat, eta bi erosi nituen 7 eurongatik, zar-zarrak, orrialdek hori horik usaia, esan nuen, guau. Eta gero daukat Agatha Christine beste bat, ba, edizio berri bat. <laughs> Niri asko gustatzen zait, liburua iriki, agian bigarren eskuko azoka batean erosi duzu, eta liburua iriki eta jartzen du peztatan, ze preziotan saldu zuten, eta pentsatzen dut, ai, ze beste bizitza bateko hola, oroigarri bat. Bai, ba, honek, oso edizio mugatu polita dauzke. Agian hirugarrena, laugarrena eta bosgarrena igual berezi eroste dut, ez dakit. Bueno, agortu egin ziren, eta ni ez naiz hor zai egoten dana, ez gehiegi borrokatzen gauza hauengatik, gauza dian bezala. Bueno, eta 2025en, hau da, pasadan urteko urtarrilen, hirugarren argitaratu zen, Onixen hegalak. Eta, bueno, ba, gero berak ja hypeakin da dana esan zuen, ba, bost izango zituela, ni egia esan, saio hau, prestatzen ari nintzela konturatu nintzen, esan nuen, bueno, azkena bakarrik falta zait, ba, ez gero beste bi, eta esan nuen, zenbat ordu sartu baituten. <laughs> Beraz, lehenengotik bigarrenera 6 hilabete egon ziren, eta bigarrenetik hirugarrenera urtebete pasatxo. Bai, hori da, hori da, hori da. Bai, nik uste dut bigarrenetik hirugarrena ez zuela espero. Orduan, daukaten, ez den nahi aurreratu, baino bigarrenetik hirugarrena igual ja pixkatu bat luzapena notatzen duzu. Ez dakit, eh? Ikusiko dugu. Ui, ez dira aurrekaririk onenak laugarrena eta bosgarrenari begira, eh? Ez dut uste, baino batzutan egia da aldaketa daudela, ez zaizu gertatzen batzutan, serietan, baita bigarren denboraldia txarra, laugarrena bat baten oso ona. Bai. Orduan, bueno, utziko dugu, Bai, noski, noski. margen hori utziko dugu. Noski, noski. Eta esango zeate, ba, bueno, zertaz ba liburua, ez? Ez date ideia ekiten, hegalak, esan da asko. Bai, ez dakit, odola. Burdinezkoa, onix. Ez dakit. Pixkat fantasia. Bai. Kutsu hori badauka. Ez dira txoriak. Txori fantasiazko txori bat. Dragoiak. Claro. Uah! Bai. Gainera naiz dragoien apasionatu bat. Ah, bai? Bai. Bai, ez dakit ze ba. Pila gustatzen zaizkit. Pila, pila, pila bat. Badakizu ez direla existitzen ez. Bai, bakit. Ah, bale, bale, bale. Na, baina Bazpare. dragoi bolaren belaunaldikook badaukagu dragoiarekin, hala moduzko harreman Ba, hori. ez pentsatu. Ez nintzen Eukene ez da dragoi bolaren garaikoa. Bai, ni niregatik ari naiz. Ah, bale, bale. Baino, nik ez nun ikusi, eh? Egia esan ez zitzaiten hortik piztu. Ez nago ziur nondikan. Bai goatzen naiz, lehenengo oroitzapena daukat, ez dakit ezagutzen zuen pelikula bat, <laughs> Eragon. Bai. Ni, nera, ui, ama. Ui. Ze ondo nere ahotsa, bai. Hau, goiuri zuzea, ondo. Barkatu. Animo, lasai, jarraituko dugu, Ni nerabea nintzeneko Bai, pelikula bat. bai, bueno, berdin du, hango dragoia benetan, bueno, gustatu zitzaiten eta gero hortikan, ba, asko ondia. Gainera, tatuaia bat daukate baita dragoi nahiko handi Ah, batena, bai. bizkarren. Bai, benetan, asko. Benetan gustatzen zaizkizu dragoiak. <laughs> Bai, asko gustatzen zaizkit. Orduan, ba, dragoiei buruzko liburu bat esan non, pff, ba, karo, noski, barrua. Noski. Eta, ba, bueno, liburu honen generoakin flipatu ingo zuezenik. Esaten nahi bazu, ez nun ezautzen hitz hau, berriro hiztegirarako, bale? Termino berri bat. Romantasi. Hombre, Romantasi. Orain bai. Orain ulertzen dut dena. Bakizu ez naizela zalea. Ni Elisabet Benavent eta holako amodiozkoak ez ditut bat bera ere irakurri. Baina Elisabet Benavent ez da romantasi. Ez da amodiozkoa. Bai. Romantik. Zer da romantasi? Hori, galdetzen nindoan ni. Zer da romantasi? Ba, uztartze ditu amodioa, romantiko, romance, Bai, romance. Fantasi, fantasia. Fantasia. Bai, eta fantasia bai, niri asko gustatzen zait fantasia, hori betidanik. Baina egia da amodiozko liburuak ez ditutela irakurtzen, egia esan iruditzen zaizkit pixka bat. Adibidez, esan dezakegu krepuskulo romantasi dela, ze Bai. Badago amodioa dago, baina gero vanpiroak eta Bai, guztiz. Bai, Bai. eta otsoak daude, eta bai, bi da adibidez, beste adibide bat, hori izango litzake. Bueno, ba, puri-purian dago romantasia, oso modan dago. Bai, hala ematen du, nere lehena da. Esan beharra daukat egia da, Krepuskulo edozein momentutan, edozein kanaletan jartzen dutenen ikusten gera naitekela lasai asko, ze gustatu egite zait. Ba, bueno, baina pertsona bakoitza bere kontradikzio dauzkeu eta hau da nerea, bale? Ez epaitu. Orduan, ba, dauzka fantasiazko elementuak, diala dragoiak, beste figura fantasiazkoa batzuk, eta magia noski, eta gero, ba, bueno, amodioa edo erromantzeak. Zein da eszenatokia? Ba, bueno, dragoi eskola bat da, eta gure heroia eta protagonista Violet da, bale? Violet Sorrengail. Dragoiak nagusi dien mundun bizirauteko eta garatzeko borrokan, oinarritzen da trama. Violetek, bere irmotasun da errukiagatik ezaugarrituta, proba ugari gainditu behar ditu eta bere kideekin lehiatu behar du dragoi batekin lotzeko, osea, hemen kontzeptua da, ba, bueno, a ber, beste pelikula askotan lehenago jorratu dago, baina bueno, pertsonak, binkulo bat edo lotura bat, sortu behar dute dragoiekin eta ondoren, ba, biak bat dira. Baina dragoiak pixkat zu hautatu behar zaitu edo, bueno, match bat egon behar du, bale? Eta horrela, ba, zaldizko, ba, bakizu, nik enekin jinete nola esaten zen, eta zaldizko, bezala itzuli didate, bueno, egunero zerbait ikasten duzu, nik kasu honetan hau ikasi dut, eta, bueno, gero hemen, kiston paranoia, ze, ba, bueno, erresuma baten gertatzen da, eta izena du Nabarre. Ara? Ja, baina, a ber, zu imaginatu, zaude, barrun, traman, zaude barrun bizitzen Nabarre. Nafarroa etortzen zait. Noski. Eta esaten, Nafarra mate ibiliko zen, bueltaka? Baina ze fantasia da, osea, beidatuta nahi nuen, esan, Nabarre, ze zerrengatik Nafar... Ez, baina, bueno, ba, Amerikar honi okurritu zitzaion Nabarre izatea, ba, Izatea, eta ya está. Ba, Nabarre. Baina ez du loturarik, ez da behin bisitatu zuelako eta Ez dut irakurri hoi behintzat. Baina nahiagoko nuke ez ez. Hala ere hemen ez dut Nafarroa esango, Nabarre esango dut, bale? Ze bestelan ere fantasia eten iten da. Bale, ados. Ez dut imaginatzen Iruñean, dragoiak. Dragoi eskola, hantxe. Nik ez dut ikusten. Estafeta kalean. Estafeta kalean dragoi eskola. Oso ondo. Oso ondo. Bueno, ba, bueno, orduan, dragoi zaldunen kode bat dao, eta Nabarre erresumako elitentzat jotzen dena, eta ez da sotiltasunez ibiltzen, eta abiarazteko erabiltzen ditun bi esaldiak oso argiak dira, kode honenak, liburua goatzen naiz potente hasten zala, hola, lehenengo orrialden dago uste de gaina. Zaldizko bat bere dragoirik gabe tragedia bat da. Zaldizko bat dragoia gabe hilda dago. Hala eta guztiz ere, ehunka eta ehunka, hautagai sartzen dira urtero eskola dragoi edo zaldizko eskola horretara, eta prest daude, ba, bueno, eurekin bat egiteko. Ba, odolaren hegoak Basgiath, gerra eskolara garamatza, zaldizkoak sortzen diren lekura. Tradizioa, lehiakortasuna eta ospearen egarria gai zerrendan dituen erakunde bada. Eta Violet, nun kokatzen dugu hemen gure protagonista, ba, bueno, 20 urte ditu, eta bere aspirazioa hasiera batean, eskriba, bezala erabiltzen duten terminoa da, hauek pixka bat ba, historialari moduko batzuk dira, ez? Liburutegian eta, ba, bueno, aditu batzuk modukoak, baina, bueno, zaldizko bat izatea baino nahiko lasaiagoa esango nuke, ez? Berak hasieran hori izan nahi zuen, baina goazen esatea, ba, bueno, giro bat izaten dela, eta azkenen bukatzen duela, ba, zaldizko izateko lehian, eta bueno, kontua da ez daukala beste aukerarik, ze Eskolako komandante nagusia bere ama da. Jo. Eta hau asko gustatzen zitzaiten, ze hasieran ja lehenengo orrialdeetatik ja protagonista ba emakume bat da, komandantea emakume bat da, eta ba bueno, azken baten zure ama komandantea danen, ez dakit, ez zait pasa, baina pentsatzen dut, ba bueno, ba, karga bat badakala, ez? Eta begirada guztik akademian ba, pixkat bere gain daude, bere kideek aurkari gisa ikusten dutelako, berak dioen bezala izorratuta dago. Bueno, orduan, zati gustatu zaik, zerk engantzatu nau, ez? Pixkat hontatikan, ba, jendea konbentzitzeko, ba, 900 orriko liburu hau irakurtzeko, ba, eguerditan, edo, bueno, denboran zehar. Hasieratikan, traman sartze zea. Nahiko zuzenean, zuzenekoa da, seitun sartze zea eta, ez dakit, azkar hasten da akzioa, ez? Trama goiz hasten da, tentsioa dago eta sentitzen duzu. Eta gehiago jakiteko gogoa, daukazu sentsazioa oraindikan, sekretu asko dauzkala, edo gauza asko, edo buelta asko eduki dezazkela. Azkenen zuk imaginatu dragoi bakoitzak baita, dragoi mota desberdina daude, dragoi bakoitzak ba, pixka bat magia bat, edo bueno, goazen esatea izakera bat dauka, gero ere baita, ba, magian ere baita bakoitzak, zaldizko bakoitzak, denborarekin bere botereak bezala ba, garatzen joaten da, eta bueno, hori denak ulertzen, ba, liburuan, ba, bueno, ba, orri batzuk jute. Orduan, joko asko ematen du. Irakurketa erraza da, ze idazkera aldetik ez da konplexua, eta ba, esan nahi dut ez du sekulako kontzentrazio maila bat eskatzen, horregatikan, ba, bueno, arina da, ez? Gero ere baita uzten duzun lekuan utzita gero nahiko Errez berreskuratzen da. Bai, errez berreskuratzen da, hoi nahiko puntu positiboa iruditzen zait. Ez da, gaina idazkera ez da bate formala eta zuzena, ez? Gazteen jargoia hoi nabari da. Ez dakit, bai, gustatzen zait, uste dut ez dala bakarrik. Hombre, nerabe bati, ez dakit, imaginatu 14 urteko bati, nik uste dut oso irakurle sutsua izan behar duela, ba, igual 900 orriko liburu hau irakurtzeko, ez? Baina bestela, ba, bueno, pixkat, ez dakit, joko hoi badauke berak. Lehen esan duten bezala fantasiazko historien oso, oso fana naiz. Eta lehen esan duten bezala, dragoia baldin badaude, pues plus bat. Damu handi bat daukat, uste dut beteako jarraituko ditenak, hemen nere atzen, eta da, Tronon, bueno, Game of Thrones, Bai. ez nola behin irakurri. Ara, ez da nik ere. Zuzenen seriean hasi nintzen, eta orduan, ba, noski, a ber, serie hoi horren luzea, horren konplexua, gero liburura pasatzea nahiko zaila iruditzen zait, ze gainea, badaude desberdintasun batzuk, trama nagusian ez, baino liburu horietan bai gertatzen da liburuan gauza modu batera dala eta gero, pantailara beste modu batera eman dala, orduan dikotomia hori zaila iruditzen zait. Edo de baita The Lord of Rings, Tolkien, ez dut behin irakurri ez da. Eske, Nik ez irakurri eta ez ikusi. akatzeko modukoa. Ikusi ez da? Ez da, nik ere ez, eh? Ez nik aitortu behar dizut. Fantasia. Ez. Eta zientzia fikzioa eta horrelakoak. Ni zientzia fikzioa ez. Adibidez, jo, eguen, izena ez dut etorriko. Bueno, igual du, zientzia fikzioa ez, baina fantasia bai. Ez, nahi dragoiak eta horrelako magia eta horrelako kontuak, Harry Potter asko gozatu dut nire bizitzan zehar, irakurri nituen, umea nintzenean, eta leku berezi bat du nire bihotzean Harry Potterrek, baina hori da nire muga. Harry Potterretaz haratago ez, tronuen dema, ez, Benetan. Lord of the Rings, ez Star Wars, bueno, badakit gauza ezberdinak direla, baina Baina adibidez ni Star Wars ez. Hor dago nere desberdintasuna. Star Wars ez dit behin, ez dit behin ikusi. Baina tira, lortuko dut. Nere erronka izango da, Goiurik, fantasiari ea harrapatzen dion. Badakizu guen Harry Potterren serieari direla prestatzen. Bai, Zer iritzi? Beharrezkoa zen? Ez dakit. Niri egia esan, itxiera ematen zaionean proiektu bati, eta pentsatutako itxiera bat ematen zaionean, hori dut gustoko. Hau da, hasiera bat izan du, eta bukaera bat du, eta gainera, bukaera ondo denean, ez? Ulertzen dut batzuetan, telebistako telesail bat, ba, batean bertan bera uzten dute, ba, ez dakit audientzia kontuengatik, eta ezin izan zaio amaiera bat eman, eta handik urte batzuetara, ba, beste telebista bat kate batek erosten du eta jarraipena eman nahi dio, hori ulertzen dut, eta gainera eskertzekoa iruditzen zait. Itxiera polita, emateko sorkuntza horri, ez? Baina ja baduenean. Pentsatutako itxiera bat, amaiera bat, ba, txikleari horrela tiraka aritzea. Bai, gero badago, nik uste dut modu sutilago bat, adibidez Game of Thronesen, hori itxi zen, baina orain adibidez dragoien etxea edo House of the Dragon, noski, obsesionatu naiz serie horrekin ere baita, orain ere baita, ari dira pixkat etxe bakoitzean zentratzen, ez? Ez dira historiari buelta gehiago ematen, pixkat ari dira ba atzera jotzen, ez? Hori ere bada tresna bat atzera jotzekoa edo pixka bat zentratzekoa nondik datorren gero trama printzipala, ez? Eta kasu honetan nik uste dut ikuslegoari hori ez diola nekatzen, niri behintzat ez. Ze azkenen beste fokoa beste nonbaitera ari zera ematen, adibidez Harry Potteren serian ez dakit nola eramango duten, ze azkenen alderaketara joko du ikuslegoa, nik uste dut, azkenen pelikulekin, pelikulako protagonistekin ja ikusi ditut nik komentario batzuk, ba jo, ba, ja badago Harry Potter berri bat, Hermione berri bat, eta ja umeak dira, eta ja konparaketara ari dira jotzen. Orduan, bueno, tira, hori beste gai bat da, eta baino egia da irakurri ditudala, pixka bat, aipatutakoekin alderatu duena, ba, bueno, pixka bat saga hau, ez dakit, pixka bat agian gehiegizkoa ere iruditzen zait, ez dut uste, konplexutasun maila horretara ez da iristen. Nik uste dut, trama hori edo familiak edo loturak, eske nik benetan batzutan pentsatzen dut, adibidez Game of Throneseko egilean, eta iruditzen zait benetan psikopata bat dala. Benetan, eh? Esaten dut hau psikopata bat da. Ezin du izan. Hau dena bere burutik ezin izan du pasa. George R. R. Martin. Bai, George. George ez da ondo. George, hemendikan, ez dakit ondo zaude. Zure buru nahi dut egon. Bueno, eta gero, a ber, esan deu amodiozko, ba, bueno, no, romantasi, ez? Esan Romantasi, deu? bai. Bueno, ba, romance hori, ba, bueno, badago pixkat bikote edo printzipal bat, eta, a ber, ni asko konbentzitu dit, ni oso zaila naiz zentzu horretan konbentzitzeko, baino gustatu zait, ze hasieratikan nik kontuatu nintzen emakume baten ikuspuntutik, idatzita zegoela. Onartu beharra daukat, oraintxe bertan asko bidatzen dutela zein dan egilea, liburuak irakurtzerako garaian. Ez dakit ze puntu arte hori elizitua bada, baino betikoa ez, egilea banatu, ez banatu, baina eske notatu egiten da. Batzutan idazten duena, adibidez. Esan nahi duzu, nabaritzen dela idazlea emakumezkoa edo Bai. gizonezkoa den, bai. Bai, Nik nabaritu egiten dut. Orduan, ez beti, baino batzuetan bai, eta kasu honetan adibidez gustatu zitzaiten, ze protagonista ja, heroia kasu honetan emakume bat da. Eta Game of Thrones baten, bilakaeran denboraldia aurrera doazen heinean, emakumeek agian protagonismo gehiago hartzen dute, baina hasieran gizonezkoak dira. Ez dakit, eta kasu honetan Violeten pentsamenduak, emozioak, ba bueno, oso identifikatuta sentitu naiz, nola pentsatzen duen edo pixka bat gure garuna nola funtzionatzen duen, o nerea kasu honetan esan nahi dut, eta beste gakoa sexuan dago, azken batean ere baita, sexu inplizituko, momentuak daude liburuan zehar, pasarteak, eta kasu honetan, alderatzeatikan, ez? Adibidez, Game of Thronesen, sexua oso violentzia handia zegon. Edo askotan emakumeak, ba, zian putak, edo objektuak, edo ugalketa tresna bezala erabiltzen zian, esan nahi dut ez zeon emakumeen desioa, edo emakumea, ez dakit nola esan, beste ikuspuntu batetik, eta gaina gogoratzen naiz nahiko gazte hasi nintzela ikusten, eta ez zait iruditzen ereduik, gero heldu gazteanen, ba, agian badakizu hori banatzen. Baina kasu honetan, liburu hau hartzen duzu eta sexu eszenak benetan ikusten duzu, diala errealagoa, kasu honetan emakumearen desioa, bai, Violet bateko 20 urte dauzke, ez? Baino protagonismoa hartzen duela eta, gustatu zitzaiten asko. Ez ditut, egia da ez daukatela esperientzia asko beste, ba, bueno, ez dutelako amodiozko liburuak irakurtzen, baino behin bat saiatu nintzen irakurtzen, lehen orrialdetan ikusi nun erromantizatzen modu bat ez zaitena gustatu, goazen esatea, edo niri behintzat ez zaitena hori gertatzen. Eta nik uste dut hobeto azaltzeko, bai, irakurri nahiko nuke Amaia Urrejola, zeina sexologoa eta psikologoa den Euskal Herriko sexu heziketa eskolan, berak horrela pixkat azaltzen du nere burutik pasatzen dena. Gizartean nagusitzen den sexualitatearen paradigma ugalketa ereduan eta sexualitate maskulinoan oinarritzen da. Honen arabera, harreman erotikoak bikote heterosexualen artean bakarrik dira onargarriak. Beti ere, seme-alabak izateko eta sexualitate femeninoa maskulinora egokitzen bada. Harreman erotiko anonimoak sarri edukitzea kontrolez kanpokotzat edo patologikotzat hartzen da, batez ere emakumearen kasuan. Sexualitatearen oinarrizko osagaiak, gorputza, plazerra, desira, ugalketaren paradigmatik filtratuz gero, gorputza genitaletara murrizten da. Plazerra koito bihurtzen da eta desira erotikoa heterosexuala bilakatzen da. Horrenbestez, heteronormatibitatetik eta androzentrismotik at dauden sexualitateak eta sexuaren inguruko posizionamendu politikoak, tabua, perbertsioa, gaixotasuna, erradikalak eta bazterrekoak kontsideratzen jarraitzen dira. Bum! Bai. Ba, badakizu zer, Eukene. Hausnarketa honekin amaitu behar dugula. Ederki iruditzen zait. Eskerrik asko. Zuei, beti. Eta datorren urtera arte. Ai, horrek guain da kristo grazia egiten du horrek. 30en, ez 31 esatea, da datorren urtera arte. Datorren urtera arte. Ba, datorren urtera arte, Eukene. Agur. But yesterday, when I saw your eyes in a black haze, didn't even know my name. So I walked on. Baina goizeko 11ak pasatxo dira eta azken ordua ezagutu behar dugu, beraz prest daukagu gure lankidea den Itxaso Leon Kareaga. Egun on, Itxaso. Kaixo egunon, Goiuri, egunon entzulei ere. Kontatu behar dugu Kutxa Fundazioak uko egin diola Aiesa erosteko Euskal Partzuergoarekin bat egiteari EAJren eta Elkarrekin Podemosen botoei esker. Aldeko botoa eman zuten EH Bilduk eta PSEk gogor kritikatu dute erabakia. Astelehen honetan egindako bilera batean indar politikoetako ordezkariek proposamenaren aurka bozkatu zuten patronatuan eta beraz Kutxak ez du bat egingo Lakuak osatutako taldearekin boto bakarreko aldeagatik. Erosketak Euskal Autonomia Erkidegora itzuliko du Ibermatica Donostiar Dibisio Teknologikoa, baina egoitza Donostian edo Zamudion egongo den erabakitzeke dago oraindik. Halere Kutxa Fundazioa ez da taldearen kide izango, alegia Lakuak BBK Fundazioak eta Indar Funtsak osatutako Euskal Partzuergoko kide. Erabaki horren aurrean EH Bilduko eta PSEko ordezkariak esan dugu kritiko eta kezkatuta agertu direla. Esate baterako albistearen aurreko erreakzioa isa sare sozialean elkarbanatu duen Pello Otxandianoren iritziz, erabaki hori akats larria da Ibermatica enpresa gipuzkoarra izan baitzen saldu zuten arte. Finantza aliantzari herrialde ikuspegia falta zaiola gaineratu du EH Bilduk Gasteizko legebiltzarrean duen bozeramaileak. Bestalde, Gipuzkoako PSEko idazkari nagusi eta iraunkortasuneko diputatu Jose Ignacio Asensio kezkatuta agertu da Kutxa Fundazioa hartzen ari den erabakiarekin, konpainia historikoen aldeko apustua egiten duten eragiketa estrategikoetan sartzeari uko egin eta Gipuzkoan errotuta dagoelako. Eta bestalde, etxetik urrunago kontatu behar dugu ere, palestinarren garbiketa etnikoarekin jarraitzen duela Israelek, eta sekula egun bakarrean etxebizitza gehien eraitsi ditu astelehen honetan Jerusalemen. 13 bota eta haietan bizi ziren 90 pertsona kanporatu ditu armadaren laguntza. Hilketak eta desplazamendu behartuak egunero ari dira izaten Palestinan azken orduotan hiriburuan Jerusalemen 13 etxebizitza bota ditu esan bezala estatu sionistak eta hango herritarrak kanporatu. Tel Aviven arrazoia etxe haiek obra baimenik gabe egin zirela. Eta azkar-azkar errepidetara begira jarriko gara informazio praktikoari ere heltzeko eta kontatu behar dugu hainbat ibilgailuren arteko istripua izan dela Bizkaia 637 errepideko 8. kilometroan Erandion alegia eta Gurutzetako noranzkoan. Errei bat itxi dute, istripu hori dela eta autopilaketak sortu dira inguru horretan, esan bezala Bizkaia 637 errepidean. Besterik ez oraingoz, hementxe utziko dugu eta 12etan jarraituko dugu informazioa berritzen Naiz Irratiko informazioaren harian. Ba, eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraituko dugu orain, zientziaz pixka bat gehiago ikasten, ikasturte honetan zehar egin dugun bezala. Power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Apunteak prest? Bai, apunteak ez, koadernoa prest, apunteak hartzeko asmoarekin. Bueno, urteko apunteak esan nahi nuen. Ah, urtekoak bai, hemen daukagu. Eukenek ekarri digun liburua baino lodiagoa den koadernoa. Prest urteko apunte guztiekin, bada ez bada ere, irakasleak zerbait galdetzen baldin badigu, ba, buruz ere badakizkigu, gauzak, dena esaten hasita, baina apunteak prest dauzkagu, ze esan dugu urteko azken saioa egiten ari garen honetan, ba, zientziari ere azken aldiz ireki behar diogula leihoa. Hori bai, oporren ostean lezioak hartzen jarraitzeko asmoa dugu, eta urtea borobiltze aldera, ba, aurtengoak eman duenaren inguruan aritu nahi dugu, zientziaren alorrean, ba, horrelakotan egiten diren ranking eta errepaso modura, ba, top 10 bat egingo dugu, eta horretarako, ba, lehenik eta behin, gure irakaslea Aitzortze Santin Gomez Euskal Herriko Unibertsitateko doktorea ezagutu behar dugu. Aitzortze, egun on eta ongi etorri. Kaixo, egun on danori. Zer moduz gara? Ba, oso ondo. Oporrak hartzeko desiatzen? Bai, pixka bat bai, ja urte bukaera hontan nekatuak iristen gara, bai. Bai, ezta, denok ere uste dute hala moduz gaudela, jada, ba, ez dakit, burua neurri batean opor giro horretan, baina esan dugu Aitzortze izaten da, ez, abendua urte amaiera hau, ba, alor ezberdinetan, ba, errepasoak, rankingak, balorazioak egiteko garaia, eta Nature aldizkarian oinarrituta gaurkoan ere horrelako zerbait egin behar dugu, top 10 moduko bat egin behar dugu. Bai, bueno, Nature aldizkariak argitaratu du beraien ustetan 2025. urtean zientziari ekarpen handia egin dieten pertsonen zerrenda bat. Baita ere batzutan egiten dute, aurten oraindik ez dut ikusi, 2026an zer itxaron dezakegu zientziaren aldetik. Hori igual datorren urtean landuko dugu. Bai, akaso gaur errepasoarekin mugatuko gara, gero, bueno, ez dakit, zuk bukaera nahi baldin baduzu, ba, zure aurreikuspena edo egin dezakezu ze espero duzun, ez zer gertatuko den, baizik eta ze espero duzun, edo bilakaera nondik nora joan daitekenaren inguruan, baina Aitzortze 2025 urtearen errepaso hau egiten hasita Nature aldizkarian, ba, izen ezberdinak ikusi ditugu, eta ondo iruditzen baldin bazaizu, azkenera utziko dugu niri buruan eztanda egin didan gauza bat, eh? 6 hilabeteko haur bat izan daiteke, hor gero sakonduko dugu, baina 6 hilabeteko haur bat ageri da. Bai. Aurten, ez dakit, nolabait ere, ba, eragina izan duen pertsona modura. Bai, hala da, bai. Egia esan da, ba, bueno, gainera ez da ikertzailea. Orduan, bueno, gero azalduko dugu. Hori da, bukaeran utziko dugu, beraz, nolabait ere, ba, Susan Monarezen izenetik hasiko gara, ondo iruditzen bazaizu, Aitzortze, Estatu Batuetako gaixotasun eta kontrol prebentziorako erakundeko kidea da, edo lehendabizi sarrera orokor moduko bat egin nahi duzu, edo zuk gidatu, zure atzetik joango gara. Bale, bueno, ba, zuk esan bezala, bera, gaixotasuna kontrolatzeko eta prebenitzeko zentroko zuzendari izendatu zuten, bai? Izendatu zuten, baino ez da bertako zuzendaria ja. Ze, bueno, ba, lehendabizi, bueno, izendapen hori ez zen esperotakoa, bai? Ze bera oso ikertzaile fina zan, fina da, osasun publikoan aritua, eta printzipioz ez da Trump eta Kennedyren kordakoa, esan dezakegu, ez? Orduan izendapena izan zan sorpresa bat. Eta bueno, sorpresa izanik, ba, oso denbora gutxi egon zan karguan, hilabete besterik ez zen egon. Bueno, zuzendaritzatik kendu zutelako, ez? Hain zuzen ere, ba, bueno, Trump eta Kennedy nahi zutena ez egiteagatik esan dezagun, ez? Bera, bueno, ba, erakundearen integritate zientifikoa mantendu nahi zuen, ez zuen arriskuan jarri nahi. Agindu zioten bertan zeuden ikertzaile asko botatzea eta berak esan zuen ez zuela hori egingo. Bere bulegora iritsi ziren, ba, bueno, zenbait, txertaketa gomendioak onartzeko aginduak, eta bere ustetan, ba, bueno, ez zeuden nahiko datu zientifikorik eta edo ebidentzia zientifikorik eta ez zuen hori onartu ere ez. Eta orduan, bueno, ba, guzti horreri aurre egiteagatik, ba, hilabetera, ba, bota egin zuten, kargutik, ez? Orduan, bere ekarpena izan du hain zuzen ere, ba, bueno, Trump eta Kennedyk egin nahi izan dutenari, aurre egitea. Eta horri kostatu zaio, ba, bere lan postua galtzea nolabait. <laughs> Beraz, esan daiteke, duintasunaren izenean lanpostua galdu duela, baina ziurrenik lo ere lasaiago egingo duela, ezta, Susan Monarezek gaur egun. Bai, hala da, ez? Ba, bera zientifikoa da, berak uste du erabakiak hartu behar direla ebidentzia zientifikoetan oinarrituta, eta bueno, horren kontra zijoazten aginduak ez zituen onartu, eta bueno, horrek ere elkartasun olatu bat eragin zuen, ez? Ze bertan zeuden zenbait ikertzailek bere postuari uko egin zioten ere berarekiko elkartasun gisa. Akaso, hartu ezingo dugu hitz egin, ze Donald Trump edo Kennedy enteratzen baldin badira Natureren zerrenda honetan beraien izenak ez direla agertzen, ba, pertsonarik influenteenak bezala haserretu ere egingo zaizkigu. Beraz, hori izango genuke Izortze, 10. kidea, ez dugu sailkapen modura ez dugu esaten, 10 izen dauzkagu, hori aipatu dugun lehendabizikoa, eta bigarrenera egingo dugu salto ondo iruditzen bazaizu, eta India aldera egin behar dugu, ezta? Bai, a ber, izena ondo esaten dudan, Achal Agrawal. Hori da. Holako zerbait, bai? Delhiko Unibertsitateko matematikaria, bai? Eta hau ere, ba, integritate zientifikoaren ikuskatzailea izan dela esan daiteke, ez? Bueno, gizon hau, berez lan egiten zuen unibertsitatean eta egun batean etorri zitzaion ikasle bat esaten, ba, bueno, ikasle talde batek sortutako programa bati buruzko informazioa ematea, ez? Eta programa horren helburua zen, berez argitaratutako lanak parafraseatzea, bai? Hau da, plagioa egitea, baino plagioa dela konturatu gabe nolabait. Hau da, programak egiten zuena da plagio kontrolak saihesteko, ba, esan dezagun trukoak bilatu, ez? Orduan gizon honek esan zuen, hau ez da posible unibertsitate batean horrela ibiltzea, ez? Plagioa zerbait oso larria da, ez dator bat integritate zientifikoarekin, eta puntu hori izan zen inflexio puntu bat, ez? Bere lana utzi, eta bueno, hasi zan, ba hori, plagioak eta artikuluen erretrakzioak biltzen, sortu zuen komunitate bat, eta Indian Research Watch deitzen denekoa, eta hor egiten zutena zan hain zuzen ere, ba hori, praktika txarrak aztertu, salaketak anonimoak jaso, erretrakzioak bilatu eta erretrakzio horiek erregistratu, ez? Eta, bueno, horrek inpaktu handia eduki zuen adibidez Indiako unibertsitateen ebaluazio sisteman, ez? Hortik aurrera, ba, aldaketa bat eragin zuen ebaluazio sistema horietan, eta erretraktatutako artikulu asko zituzten unibertsitateak nolabait penalizatu egiten zituzten ebaluazio sistema berrian, ez? Orduan, ba, bueno, esan dezagun, ba, integritate zientifikoa mantentzen ez duten instituzioak eta ikertzaileak nolabait salatzeko modu bat aurkitu duela. Beraz, Achal Agrawal, indiar honek ere, ba, duintasunaren izena hemen, baina honek ere, ba, akaso, ustezko lagun batzuk ere galduko zituen, ze jendeak esango zuen, jo, orain arte ederki bizi ginen, baina hau agertu da, eta honek izorratuko digu guri festa. Izortze, emakume bat aipatu dugu, gizonezko bat ere aipatu dugu, eta hirugarren izena, beste gizonezko bat, Tony Tyson fisikaria, eta hemen uste dut teleskopioa ere agertzen dela, ezta? Bai, 85 urtetako zientzialaria da bera. Ara, ara. Neri ikaragarria iruditzen zait 85 urterekin oraindik ere jarraitzea zientzia egiten, ez? Nik uste dut ere atseden hartzeko tartea hartu behar dugula zientzialariok noizbait, baina tira. Bai, gizon hau da fizikaria, eta berak, Vera Rubin behatokian lan egiten du, Txilen dagoen behatoki bat. Eta berak egin duena izan da, munduko kamera digital handiena duen teleskopioa martxan jarri. Bai? Eta zertarako balio du teleskopio hau? Ba, bueno, ba, espazioa edo kosmosa aztertzeko, ez? Supernovak detektatu, materia iluna mapeatu, eta lurrarentzat arriskutsuak izan daitezke asteroideak identifikatu edo bilatu egiten du, ez? Eta azalduko dizuet zer den materia iluna, ze nik irakurri dudanean egia esan behar badizuet nik ez nekien zer zan, ez? Eta bilatu dut zer zan materia iluna. Eta berez da, unibertsoaren osagai bat, ez duena argirik igortzen, xurgatzen edo islatzen. Orduan berez, mikroskopio optikoentzako ikustezina da, bai? Orduan, gizon honek garatutako teleskopio honen bitartez, unibertsoko osagai hau, materia ilun hau ere aztertu daiteke. Orduan, esan dezagun espazioaren, osagaien inguruko informazio asko lortzeko balioko duela. Beraz, ba, 85 urterekin, baina ikusten dugu oraindik ere ekarpen handiak egiten ari dela Tony Tyson, eta aurrera eginda beste emakume bat, eta niri Precious Matsosoren kasua hor agertzen den lerroburua izortze deigarria egin zait, pandemia negoziatzaile modura edo erakusten digute. Bai, oso polita, ez? Hemen ez dakit nolabait uztartzen da ikerketa eta ikerketaren ikuspegi soziala, ez? Eta niri iruditu zait oso adibide polita. Kasu honetan, bueno, osasun publikoan aditutako emakumea da, hegoafrikarra eta bueno, gogoratuko duzuen bezala COVID-19aren pandemian, ba, bueno, baliabide asko jarri ziren mahai gainean, ba, pandemiari aurre egiteko, ez? Baina baliabide horiek ez ziren munduko herrialde guztietara heldu modu berdintzaile batean, esan dezagun, ez? Hor desberdintasun asko egon ziren herrialdeen artean. Eta handik geroztik hasi ziren negoziatzen, ba, pandemiei aurre egiteko nazioarteko itun bat, bai? Baina nazioarteko itun horretan zeuden negoziatzaileak edo, bai, ordezkariak esan dezagun, ez ziren ados jartzen. 3 urtetan zehar eztabaidetan ibili dira, bai? Orduan emakume honen ekarpena izan da hain zuzen ere, ba hori, saiatzea itun horretan, herrialde pobreenak, ba, nolabaiteko abantailak lortzea, ez? Orain, pandemia hortan gertatu zena gertatu ez arren, ba, adibidez, zer lortu du? Ba, laginez zirkulazioa hobetzea, informazioaren zabalkuntza hobetzea, teknologiaren transferentzia, ez? Ba, igual herrialde aberatsenetan teknologiak martxan jartzen dira, ba, teknologia horiek nola jartzen dien herrialde pobretara, pobreenei azaldu, beraiek herrialde horietan bertan, ba, teknologiak horiek martxan jarri ahal izateko, ez? Eta, bueno, adibidez, lorpen bat oso garrantzitsua dena da, pandemia bat egotekotan eta txerto bat aurkitzekotan, ba, gaixotasun hori eragiten duen virusa edo bakterioan kontra, bai, enpresek txerto horiek garatzen dituztenak, ekoizten duten %20, munduko osasun erakundeari eman beharko liokete. Bai, munduko osasun erakundeak, ba, txerto horien banaketa egin ahal izateko herrialde pobreenetan. Eta hemen, bueno, gauza bat, kuriosoa iruditu zaidana, ez? Emakume honek, ba, hor negoziazio mailan eta, bertan zeuden ordezkariei abestu zien All You Need Is Love, Love abestia. Beatlesena, ez? Ba, nolabait, ba, beraiei azaltzeko ze garrantzitsua dan, bai, herrialdeen arteko elkartasuna eta lankidetza. Eta, bueno, niri hori, ba, polita iruditu zait. Bai, bai, polita da, Precious Matsosoren lan hori, jardun hori. Beste izen bat Izortze, beste emakume bat, Sara Tabrizi, neurologoa eta garuneko gaixotasunen ikerkuntzaren bueltan dabilena. Bai, kasu honetan Huntington gaixotasuna ikertzen duen emakume bat da. Bueno, gaixotasun hontaz noizbait hitz egin dugu, baina da gaixotasun bat neurodegeneratiboa, burmuineko nerbio zelulak hil egiten dira, eta bueno, horrek kriston arazoak ekartzen ditu neurodegeneratiboak, ez? Eta mutazio batek eragiten du. Gen konkretu batean mutazio batek gaixotasuna eragiten du. Orduan, emakume honek lortu zuena izan zen, ba, aurten bertan, gaixotasun hori horren aurrerapena geldotzeko terapia geniko bat garatu, bai? Hartu zituen, gaixotasun hori zeuzkaten pertsonak, hasierako fasetan zeudenak, bai, oso garatua ez zeukatenak, eta, bueno, terapia genikoan bitartez, virus baten bitartez, sartu zuten, garuneko zelula horietan, ba, RNA molekula bat arazoak ematen dituen gene hori isilarazteko, bai, itzaltzeko esan dezagun. Eta orduan lortu zuena izan da, ba, sintomen garapen klinikoa 75% bat, murriztu. Orduan asko geldotu zuen gaixotasunaren garapena, bai? Eta hori, ba, oso berri ona dira. Gainera emakume honek jarraitzen du Huntington gaixotasuna aztertzen, eta baita ere, mutazioaren garraiatzaileak diren pertsonetan, baino sintoma garatu ez dituzten pertsonetan, ikusi du ja, burmuinean aldaketak daudela, bai? Sintoma garatu baino lehen. Eta hori ere garrantzitsua da, ba, puntu horretan ere, gaixotasuna prebenitzeko estrategiak martxan jarri daitezkelako. Orduan, bueno, oso azterketa interesgarria egin du. Askorako eman dezakete, asko sakontzeko, baina errepasoa egite aldera, gero akaso hurrengo urtean ere, ba, hemen aipatzen diren puntu batzuk luzeago sakondu ditzakegu. Txinara egin behar dugu segidan, Izortze, Mengran Du, Txinatarra esan dugu munduko sakonerarik handienean dagoen animalia ekosistema topatu duen pertsona. Bai, geozientifiko bat, emakumezkoa ere, eta bueno, honek uperontzi bat erabili du 9 kilometrotako sakonean dagoen ekosistema bat deskribatzeko. Hor aurkitu ditu argorriak, barraskiloak, bai? Eta espezie berri batzuk itsas ondotik datozen konposatu kimikoez elikatzen direnak. Pentsa behar dugu sakonera horretan ez dela argia iristen, bai? Eta orduan, bertan dauden mikroorganismoek eta beste modu batean lortu behar dutela energia, kimiosintetikoa dira, bai? Gaitasuna daukate, ba, konposatu inorganikoetatik, ba, karbohidratoak sortzeko. Orduan, bueno, hor fondoan, ondoan dauden ekosistema berri bat aurkitu du, eta, bueno, oso interesgarria ere bai, ez? Ba bai, bitxia bezain interesgarria eta berak esaten duen esaldi hori ez ezaguna ezagutzeko onena bertara joatea da. Eta hori, ba, Bai. <laughs> gauza askotarako ere erabili daiteke. Hiru emakume aipatu ditugu, Izortze, orain bi gizonezko aipatu behar ditugu, Luciano Moreira batetik, eta uste dut eltxoekin borrokan dabilela Brasil aldean. Bai, eta hontaz hitz egin dugu, aurten guk, Bai. Bai. gure saioetan. Bai, gizon honek dengeari aurre egiteko estrategia bat diseinatu du, bai. Brasilen urtean 6.300 pertsona inguru dengez hiltzen dira, bai, gaixotasun bat hemorragiak sortzen dituena, eta eltxoek dira gaixotasun honen garraiatzaileak. Orduan, gizon honek egin duena izan da, aurkitu du bakteria bat, Wolbachia deitzen dana, eta bakteria horiek eltxoak infektatzen dituztenean, eltxoak dengea transmititzeko gaitasuna gutxiagotzen dute, bai? Orduan berak sortu du fabrika bat, eltxoena, bai? Odol pila bat behar du, 70 litro giza eta animali odol eltxo horieri jaten emateko, eta eltxo horiek bakterio honekin infektatzen ditu. Eta orduan egiten dutena da, eltxo hauek infektatuta daudenak, sakabanatu Brasiletik, bai? Eta orduan ideia da, eltxo basatiak ordezkatzea. Eta modu horrean, ba, dengea transmititzeko gaitasuna gutxiagotu egingo da. Izan ere, Niteroi deitzen deneko herri batean, denge kasuak 79% jaistea lortu zuten, teknika honen bitartez. Orduan, bueno, erabilgarria ez bakarrik Brasilen, baina baita ere dengea endemikoa denen beste herrialde batzuetan. Aha, beraz, hortxe Luciano Moreiraren ekarpena, eta zortzigarren izena DeepSeeken sortzailea Liang Wenfeng izango genuke. Bai, ezagutzen duzue DeepSeek. Bai. Bai. Unai Unai Elordi Hidalgo Unai Elordi aipatu izan dugu, Hidalgok kontatu zigun, bai. Bueno, ChatGPT-ren konpetentzia izango litzateke. Bai. Hori da. Txinatarra. Eta kasu honetan, R, bueno, nik hontaz ez dakit asko, orduan saiatuko naiz azaltzen ahal dudan bezala, baina berez R bat hizkuntza ereduan oinarritzen da, bai? Hau da, arrazoitzeko gaitasuna duen sistema bat izango litzateke, bai? Eta kontua da, ba, bueno, beste ereduekin konparatuta badituela abantaila batzuk. Lehenengoa, entrenatzeko supermerkea omen da, bai? Publikoa da, bai? Kode irekian sortutako sistema bat izango litzateke. Orduan, R bat hizkuntza eredu hori beste gauza batzuetarako erabili daitezke, ba, hori sortzeko osagaiak elkarbanatu dituztelako nolabait, ez? Eta gero baita ere, hau aurrera ematen duen enpresaren eredua, bai? Eredu horizontal bat, omen da, eta horrek, ba, bueno, programatzaile gazteei, ba, programatzaile gazteen lana sustatzeko balio omen du. Eta, bueno, nahiko inpaktua eduki du, ba, enpresa askotan, unibertsitate askotan, ba, sistema honetan oinarritutako bestelako programa batzuk, sortu dituztelako, ez? Formularioak betetzeko, botak, bueno, mota ezberdinetako, programak. Bederatzigarrena, azken aurrena, Yifat Merbel, emakumea, sistema immunologikoaren inguruan diharduena. Bai, hau superpolita ere bai, ez? Emakume honek, proteosomak eragiten dituzten hondakinak aztertzen ditu. Eta, bueno, proteosomez uste dut ez dugula inoiz hitz egin, baina proteosomak dira zeluletan dauden sistema batzuk, imaginatu sagardo kupela bat bezala, bai? Eta horrera iristen dira proteina batzuk marka konkretu bat daukatelako. Eta kupela horretan sartzerakoan, proteina horiek degradatzen dira eta hondakinak sortzen dira. Bai? Bueno, ba, emakume honek ikusi duena da, hondakin horiek berez ez direla hondakinak. Eta hondakin horiek funtzionatu dezaketela, proteina antimikrobiano gisa. Hau da, sistema immunea lagundu dezaketela, ba,. Virusei, bakterioei aurre egiteko. Orduan, bueno, hau polita da, ze beti bezala pentsatzen dugu batzutan gauza batzuk ez dutelako inolako funtziorik, ez besterik gabe hor daudela, ba, hondakin batzu dielako, baina gerora aztertzen dienean, ba, ikusten da, ba, horiek ere funtzio bat izan dezaketela. Ba, hortxe Merbelen ekarpena, eta azken izena esan duguna, KJ Muldoon, 6 hilabeteko haurra. Izortze hau, zuk azaldu behar diguzu osorik, ze nik esan dizut, buruak eztanda egin dit honekin. Bai, eta honetaz hitz egin genuen be bai, eh? Ez dakit gogoratzen zareten, baina hau oso interesgarria da. Hau da, bueno, umetxo bat, 2024garren urtean jaio zena, bai? Eta dauka mutazio bat karboil-fosfato sintetasa bat genean. Hori da entzima bat metabolismoan parte hartzen duena. Gu proteína jaten ditugunean, proteina horiek gibelera doaz, eta hor degradatu egiten dira, eta amonioa sortzen da. Bai, amonio horrek gero prozesu bat pasatzen du, eta guk txixaren bitartez edo gernuaren bitartez kanporatzen dugu. Zein da arazoa? Ba, entzima hau ez baldin badauka, esan dezagun amonio hori ezin duela prozesatu eta amonio hori metatu egiten da. Eta amonioaren metaketa toksikoa da. Bai? Orduan, zein da arazoa? Ba, umetxo honek ezin zituela proteina jan. Eta pixka bat handitzean, ba, gibeleko transplante bat egin beharko ziotela. Bai? Ba, bueno, sortu dute terapia geniko pertsonalizatu bat, CRISPR-Cas9an oinarritutakoa, sartu diote sistema hori gibeleko zelula horietan zeinetan mutazioa dagon, eta mutazioa zuzentzeko gaitasuna izan dute. Eta zer lortu dute? Ba, oso denbora gutxian, ba, ume honek proteina jateko gaitasuna izatea. Izan ere, jaio zenetik ingresatua egon da, 300 eta piko urte ospitalizatuta, baina terapia hau eta gero, ba, lortu dute ekainean etxera bidaltzea. Orduan, bueno, nolabait kontrolatzen jarraitu behar dute, baina badirudi gaixotasuna errebertitu dutela nolabait. Ze ona. Bueno, ba, behintzat, mezu baikor batekin amaituko dugu, eta hemen garbi geratzen dena da, ba, Trump, Kennedy eta konpainiak nahi dutena egin arren, ba, badagoela oraindik ere zientziaren alorrean jende asko, ba, ekarpen handiak egiten ari dena, eta hementxe, ba, Nature aldizkariaren arabera, ba, 2025eko zientzia izenik esanguratsuenetako horiek. Ba, Izortze Santin Gomez, eskerrik asko errepaso hau egiteagatik, eta ondo bukatu urtea, aprobetxatu oporrak, eta datorren urtean 2026arekin batera ere izango dugu berriz elkarren berri. Bai, eskerrik asko zuei, eta bueno, urte berri on. Urte berri on, agur. Bai, zaindu, agur, agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Egiten ari zaren horretan geldialdi bat egin eta egiten ari zaren hori nola egiten ari zaren aztertzea kasik ere ezohiko praktika bihurtu den garai batean bizi gara. Dena presaka, dena egin behar, dena emaitza, egiten ari zaren horretan itsutzeak parean dituzun hainbat ate ez zabaltzea ekarri dezake. Edo beste modu batera esanda, hainbat aukerei muzin egitea oharkabean. Gelditzea, zertan ari zaren hausnartzea, nola ari zaren hausnartzea eta baliabideengan fokoa jartzeak gauzak beste modu batera egitea posible dela erakutsi dezake. Zaldizketa egitasmoa izango dugu hizpide datozen minutuetan eta proiektua ezagutzeaz haratago, gaur egun egiten dutena egitera iristeko egindako bideaz ere aritu nahiko genuke Edurne Barriolarekin. Egun on Edurne eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on, egun on. Zer moduz gara? Oso ondo. Ondo. Oso ondo. Bueno, Edurne, laster hasiko gara zaldizketaren inguruan hitz egiten, baina hemen gonbidatu guztiei elkarrizketak hasten ditugunean bi galdera egiten dizkiegu eta galdera horiek Goiurik egingo dizkizu. Gainera izango da urte honetan azkenekoz, Hori da, azkenekoz egingo ditugu. Azkenekoz egingo ditugun galderak izango dira, ze urteko azken gonbidatua izatea egokitu zaizu. Aizu, begira, ez dago gaizki, ez dakit. Aurreneko eta azkeneko beti guatzen mendi eta. Hoi da, ez? Beraz, bueno, galderak hauxe dira, nik bi egingo dizkizut, baina zuk bietako bakarra aukeratu behar duzu. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, jo, zure bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Galdera da ea ze etapa aukeratuko zenukeen, gero ba, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori lehenengo galdera esan bezala. Eta bigarrena da, nola irudikatzen duzun, edo behintzat nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Nik esan ditut, bi galdera dira, nik esan dut, bi galdera dira, baina bat erantzun behar duzu. Ez dakit, bigarrenarekin barrez hasi da gure gonbidatu eta ez dakit horrek esan nahi den, hori gehiago gustatu zaiola, edo beldurra ematen diola galdera horrek, baina esan bezala presiorik ez, bietako bakarra erantzun behar duzu. Ba, bigarren aukeratuko dut, ze, bueno, pixka divertigarria da, <laughs> segun nondik ikustean. <laughs> Ba, nere hileta oso kuriosoa gustatuko litzaidake izatea. Hau da, nahi nere gorputza, ez da horiek, ez da legala, baina bueno, nahi gustatuko litzaidake nere gorputza Aralarren bota eta saiek eta animali jatea. Orduan, da pixka, jendei sortzen dio arraroa da, ez? Da, esaten ze gutxi maite zure gorputza, edo oso arraroa da animali jatea, ez dakit, baina bueno, da, nire ikuspuntua da, nik urte guzti hauetan naturak emandakoa jan dut, eta bueltan ematen diot, ez? Pixka bat zirkuloa ixten da, zirkuloa ixten da. Naturakin deskonektatuta gaude eta pixka bat hortikan. Ez dutelako nire burua maite, baina bai behin hildakon zakua da eta naturai bueltatzea eman ditena. Begira ze interesgarria, eta aipatu behar dut, ez dela legala ez den zerbait proposatzen duen lehenengo gonbidatua, eh? Hori da, horrelako. Hemen, denetarik entzun dugu eta aizu, ea egia den eta ea hasten garen ikusten bestelako hileta formatuak, ze oso errotuta daukagu elizaren betiko hileta modelo hau, eta bueno, guk gure aletxoa jarri dugu, gonbidatuei galdetzen diegu, eta ikusiko dugu zer gertatzen den hurrengo urteetan. Hauek izan dira bigarren kafeko galdera ofizialak, baina agian Julen serioagoak ere egin beharko dizkiozu. Bai, eta batez ere, ba, aipatu duguna, ez, aldizketa proiektua ezagutu nahi dugu, aldizketaren atzean dagoena ezagutu nahi dugu, eta horretarako, ba, Edurne, lehendabiziko galdera egingo dizut, pixka bat testuingurua kokatzen jartze aldera. Ez dakit, Edurne Barriola betidanik ibili den zaldien inguruan, esan diguzu natura bai, zaldien inguruan betidanik Edurne Barriola? Bai, nere aitek eta alokairun osabak eta alokairun zeukaten baserri bat, eta terrenok, eta han, ba, ardik eta zakurrek eta ukitzen zituen, da beti animalizalea, eta 11 urte nitula, Iruñako San Ferminetako feritikan poni bat ekarri zuten. Así que 11 urtetik forofa. Eta ikusten du 11 urterekin esan duzu, geroztik ere harreman hori sakontzen, sendotzen joan da, gaur egun egiten ari zaren honetara iritsi arte, nolako eboluzio, nolako bilakaera izan duzu harreman horretan? Ba, zaldi baten gainean jartzetik ezer jakin gabe, eta zaldi gazte bat gainaz, zikiratu gabea, arra, eta justu ez dita zeon, eta bueno, ni ba, inkontziente bat nintzelako, nere gurasoke bai, <laughs> eta ba, oso valiente ginelako, ba, hortxe, zaldi gainen, indio bezala, batzutan silakin, eta bestetan silai gabe, eta hola ibiltzen nintzen, bueno, gozada bat, gozatzen, eta gero ba, hortiken ja, ba, klase jasotzea, gehiago ikasi nahi izatea, ondo egin nahi izatea, eta hortiken ba, ja, munduko hainbat entrenadorekin ibiltzea, ba, ikasteko disiplina konkretu batzuk, eta hola. Orain ulertu dut Iñigo, ose Iñigo, Julen, zergatik Iñigo ez den etorri. Zergatik? Orain konturatu naiz. Zergatik? Alergia dielako zaldiei. Ah. Behin eskolarekin joan zen, zaldiak ikustera ez dakit nora eraman zituzten, eta halaxe, jakin zuten alergia ziela, ze hantxe eduki genuen, umetxo bat zela, ba, hortxe larriak eta bost pasatzen. Ara, enekien hori, begira. Begira, beti ikasten da zerbait. Beti ikasi dugu gaur ere zerbait. Bai, esan. Kuriosamente ni ere alergika naiz zaldiei. Ara? Zer? Bai, nik ikuilu baten barrun zaldi zepilatzen baitut, alergia. Alergia. Bai, nik alergia diat. Bai. Gero kanpon ez, kanpon hautsa, bueno, ematen baino suabego, baino nire ikuilu barrun baldin bada, bai. Así que. Hau bai, espero ez genuen datua, Julen. Bea, galderarik egin gabe sorpresa mordo bat ateratzen, ari zaizkigu. Iñigo, ez da excusa. <laughs> Bronka botako diogu. Hori esango diogu. Alde egin duela eta ez daukala aitzakerik. Aitzakerik. Esan duzu Edurne, ibili zarela, urteetan zehar, ba, irakasle ezberdinekin, munduan zeharreko zehazki zer ikasten, ez dakit zaldien ibiltzeko teknikak ikasten diren, bestelako gauza zer ikasten ibili zara? Ba, asuntoa da gu geunden Lasarteko hipodromon eta nere lagun bat, Lasarteko hipodromon karreratako zaldikin ibiltzen ginen. Eta, bueno, ezjakintasun handia zion, bai gure aldetik da bai hipodromoan ibiltzen zan jendetiken da. Halako baten, udara baten, oporretan etorri zan argentinar bat bere neskakin da aspertuta zeon. <laughs> Pues zaldizalea zan Argentinan, da hona etorri da playan Donostin aspertu ite zan, da esan zan, hipodromora joango naiz, a ber, lana emate jaten udaran oporretan. <laughs> Eta ezautu genuen mutil hau gaztea zan, eta bueno, ez zitzezun zaldia, hola, gu harrituta, hipodromo guztia harrituta, osea, inork ez zuen ez zitzen zaldia bera zela, eta animatu intzigu, etorri zaitez, ne maisu ginan ikasiko zu, ez hemen ez dakizu, ez da eta ni ta ne laguna nora, ja, eta Argentina jun. Guau. Bai, eta nik han ofizioa ikasi nun, ni han zaldik ez zitzen. Suposatzen zan, han ezautu genuen maisuak, bueno, batzu pasa ginuzten, bilatu arte bat, eta hola, eta batekin western disiplina dala bakeroz jantzita, hola, pelikulatan bezala jazte <laughs> txapelakin, eta kamera kuadraduna, eta horrekin jantzita. Eta hor batzuk daude disiplina batzuk dala txekorrakin, ba, txekorrai lazoa bota behar diozu, beste batzuk simplemente ikuilu batea sartu behar die, beste batzuk txekorrai gabe die, bueno, gure kasun txekorrai gabe ibiltze ginen, baina, bueno, bai, bakeroz jantzita, ariketak egiten. Eta ba, gure maisua zana, ba, Estatu Batutan egon zan, han ikasi zituen gauza pila bat, eta bueno, oso oso ona zan. De hecho, ezautu genunen Uruguayen ibili ginen, Argentina eta Uruguayen, esan zuen, ni munduko onena izate iritsiko naiz, eta Oklahoman bukatuko dut, ze disiplina hori munduko onenak Oklahoman daude. Ba, gaur egun munduko bosgarrena dago, ja. Ara. Bai, bai, osea, oso ona. Ara. Gero Brasilia joan zan, gero Oklahoma joan zan, da, beti segitu diot, ez, gero Brasilia bisitatu nion, Oklahoman izan nintzen, niretzako ere amets bat zen han munduko onenan artean egotea. Gero baita ere naiz Italiko onenekin, Frantziako onenekin, bueno, ba, hoxe eta hoxe, hola, ikasten. <laughs> Hori ere pentsatzen dut Edurne, agortezina den iturri bat izango dela, ez? Beti egongo da zer ikasia, erreferentzia ezberdinak, ez dakit eskola edo eredu ezberdinak, horrek denetik egongo da. Hoi da, bai, guztiz, guztiz. Nere kasun westerra egiten nuen, baina dago, gehienak ezautuko ez du, da saltoa, doma klasika, telebistan emate duen gehienako idea, baina gero daude beste 10.000, osea, ezin da aspertu. <laughs> Ez duzu ikastez bukatzen. Eta esan dugu, formakuntzaren bidea bai, baina hor momenturen batean, ba, erabaki bat ere badago, zalditegi bat edo jartzea, gaur egun zaldizketa denera iritsiko gara, izan duen bilakaeraz, baino momenturen batean badago, abiapuntu bat edo hasiera bat, proiektuaren hasiera bat. Hoi da, bai, beti ni nebilen, ja, bueno, Argentinan ikasi nunen, da nere ogibidea bihurtu nunen, ba, ez naukan instalazio, nik kaleko umea naiz, ez du ematen, baina kaleko umea naiz. <laughs> Eta ez naukan terrenoik, ez naukan ezer, ba, hartu nun alokairun bat Hernialden, baina aldapa, eta, bueno, azkenen Amezketa iritsi nintzen, eta hor, lagun batek, Josek, urte askon bere etxen ezin ditula zaldik, ba, beak nintzen non, da ber, uste zizkiten bere pikaderon klasek ematen daula. Eta orduan, ba, Amezketatik nere zaldik gero, eta egunero, ba, joten nintzen Abaltzisketa klasek ematen, eta hor nere zalditegia ireki nun, ba, klasek ematen, menditzulik, tailerrak, kurtsoak organizatzen nituen. Eta behintzat ja toki fijoa ze 20 urte ibili nintzen etxez etxe, baserriz baserri, eta beti ez instalazio honetan, batzutan lokatzetan, euritan, eta bueno, ja gaztetasunek pasa zaizkiu eta ja komodidade bila. <laughs> Erosotasun horren bila, esan duzu, Amezketa aipatu duzu, Abaltzisketa aipatu duzu, zaldiekin itzuliak egiteko, horrelako bueltak egiteko, Aralar inguru horrek, itxuraz behintzat, toki ederra izateko aukera da, hala da, toki polita dira zaldien ibiltzeko. Oso, oso, oso. Paraje ezin hobek, bai Aralarrei jo gabe ere, nazu, Bedaioa, Azkaratea, Nafarroaldea, bestalea ere bai. Aralarrek daukena da ona, osea ona, kriston paraje diela, baina bai eguraldiakin kontuz eduki behar da, lainoa sartzen da, orduan, ez da beti aksesiblea, hoi da, ez, Aralarrekin kakotx artean jarri behar dana, bestela, zoragarria ere, jo eta egun batzutako itzuli egitea, eta bai, zoragarria. Akaso egongo da entzulenen artean, zaldian klaseak jasotzea, zaldi klaseak hartzea, eta esan duzun hori, zertaz ari gara, zaldian ibiltzen erakusten da? Bai, gertatzen da hoi asko simplifikatzea da, ez? Ba, zalditegi normaletan hoi egiten da, bizikleta bat bezala, jarri zaldi gainen, igual dit, beldurrez zauden, ez zauden beldurrez, jo, venga, oain, hau egin, beste hain, da, eta ya está, baina bueno, ni pixka bat haratago eman nuen, dena ez, ja hortiken hasi nintzen baita ere jendea kontutan hartzen, eta baita ere zan lan pertsonal bat jendeai laguntzeko, eta aurrena jo baino lehen zaldita beti esplikatzen dut zaldi baten nola pentsatzen duen, nola komunikatzen den zaldi artean gurekin, eta zuk ikastea bere gorputz espresioa irakurtzen, ba, lasaiago sartzeko, ze beldur asko dauzkegu, eta Hollywoodek min asko egin du. Osea, printzipio urdina ez da existitzen, eta zaldik ez dira joten ostiko jotzen hortikan zehar, baina denok daukagu burun, zaldin atzetik ez da pasa behar ostiko jotzeitue, goatxaldeko lautan kaletik ez goaz pentsatzen, horrek bi ostia emango izkiot. Ze komentario txoroa, ez? Ba, beraiei ere ez zaie okurritzen. A ber, Edurne atzetik pasatzen da ostikoa jotze joten. Ez dute hori pentsatzen, baina hori daukagu arrun, ez jakintasunak, ez da hain deskonektatuta gaude animalitik, naturatiken, holako gauzak sartzen dizkigu eta beldurrez josita gaude. Orduan, ba, bueno, hori denak esplikatzen nizkien, ba, behintzat zaldi batena lasaiago gerturatzeko. Eta behin ja gainen zauden ere bai, lehenengo gauza errespetotikan, osea, nire zaldik ez zian perratzen, osea, ni perratzailea izan naiz, orain dela urte asko perratzen ikasi nun, baina ja gero eboluzionatu nun, jakin nun perratzea ze txarra dan zaldientzako, es un mal menor, baina bueno, ba, badaude beste modu batzuk gauzak bestera bat egiteko, orduan nik ez nituen perratzen, behar zuenen bota jartzen nizkien, guk zapatilla jartzen dituen bezala mendia joateko, ba, ibilaldi luze bat egin behar detenen, ba, bota jartzen nizkien. Ahoko burnia sartu beharren, ba, sudurreko beste gauza bat erabiltzen nun, segun nola erabili taxuagoa izan daitekena. Asko da eskuen arabera, baina bueno, orduan, bueno, beti errespetotik zaldiai. Ez dala nahikoa, baina bueno, beti saiatzen beste gauzak beste era batetik egiten. Ez da nahikoa diozu Edurne, baina aldi berean, zaldia erdigunean jartzea bakarrik bada zerbait edo bada asko, beste hainbat gauzekin alderatuta. Noski, noski, bai, bai. Bida, fijatzen bagea soziedaden gero eta zakur gehiago daude etxetan, bueno, zakurkatu, oin uroiak, danak. Eta, bueno, zerbaitegatik da, ez? Ba, hobeako eta txarreako, ba, jendeak emozionalki karentzi batzuk dauzkau, eta ahaztu egin zaigu gure artean hitz egitea, gure artean entzutea, eta askotan animalik egiten digue lanketa hoi, gaur egun, ba, hola da, bestela psikologona jutea, batzuk ez dute juten, ez dira juten psikologona, bueno, orduan bakoitzak ahal dun bezala emate dio aurrea bere emozioei, eta zaldike kriston lanketa egiten du hor, denak ez dira juten noski emozionala lantzea, beste batzu nahi due galopatu, ze galopatzen zunen lau hanken ibiltzen zeanen, horrek ematen dizun askatasun sensazioa ikeragarria da, beste batei abentura gustatzen zaio, osea, bakoitzak gauz ezberdina bilatzen jutea, ez? Baina, bai, hor zaldik kriston. Ua, ze inbidia ematen didazun horrela aipatuta, eh? Ze egia da, esperientzia, nik zaldi gainean esperientzia bakarra izan dut, txikitan, ba, familia, ba, lehengusinak, lehengusuk, izeba osoak denak elkarrekin, joan ginen, eta egia da, ba, lehen aipatzen zenuen bezala, ez? Hantxe izan zela, denak zaldi gainera, kontuan hartu gabe zuri beldurra ematen dizuten, inoiz ibili zaren ala ez, Tolosako piso batetik zatozen, edo Berastegiko baserri batetik, eta harremana eduki duzun animaliarekin, edo ez. Eta sekulako beldurrez oroitzen dut. Esperientzia gogoan dut, ba, alde batetik polita, ba, zaldiak animali polita direlako, eta ipuinetan ikusten dituzu, pelikuletan, eta alde horretatik gogoan dut polita, oroitzapen polita bezala, baina aldi berean beldurra ere bai. Eta ez naiz gehiago ibili, eta orduan orain hola trostan eta esaten duzunean inbidia ematen dit. Bai, zenbat gertatzen den hoi, zenbat zalditegitan, jende behin jutea eta gehiago ez da bueltatzen, horregatik ez delako lantzen, bueno, ba, goazen bestera batea eta gauzak, nola dau pertsona momentu hortan, ba, eta zenbat afizio jundan, arrazoi horregatik. Ja, ze pena. Kriston pena, bai. Eta pentsatzen dut Edurne, hori ere zaldiak somatuko duela, zaldiak bere gainean norbait jartzen dena, zaldia berehala emango dio tankera, pertsona hori lasai dagoen, urduri dagoen, eta horrek ere zaldiari estres bat edo generatuko diola pentsatzen dut, ez? Bai, noski, baina ihotzeako. Are, tankera segituan ematen du ikusi orduko. Bai, gu gure artean gauden bezala, ez? Honea ere sartuta aurpegia behituta bakizu pertsona batek egun hobexo, okertxo, jatorra da, no ez? Batzutan ez dio kaso egiten, da bestetan galdetzen jozu norbait izan mozta, eta ondo, eta ikusten duzu ez daola ondo, baina, bueno, alde ona egite dugu bakoitzak, ba, zaldikoi berdin eta oraindik eta sensibleagoa da, ze goatu behar deu, beraiek, diela beste animalia batzun janari, hau da, hemen ez dago lehoiek da, ja ez dago otxoi, baina bueno, beraiek berdin-berdin pentsatzeu, a ber, beti daude harrapakaria noiz azalduko zain, bere, gu harrapakari gea. Osea, guk, geo vegetariano bihurtu daitezke, edo nahi deuna, baina berez haragi jale gea, eta gure begik nun dauden bakarrik tokiangatikan haragi jale gea, eta beraientzako gu haragi jale gea, eta atakatzeko gaude, eta urruti bideratu behar gue, ze, nola gerturatze gean. Edo lasai laun bezala, edo min behar dion, eta gero bestea, claro, nola zaldik taldeko animalik dien, zaldi bat korrika atatzen ba, beste ez dio galdetzen, i, zeatik goa korrika? Ez, hauek korrika atatzen ba, ni korrika atatzen naiz. Gero ikusiko dugu, zer zan lehoia zan, hosto bat moituan, o hainbeste zan, o ez. Guk ez dugu egiten, ez? Esate gue, kotxe hortan, osea, etxe hortan igual, ez da, jarri gue, petardo bada, denak harinatzen gatze gabi da, a ber, a ber, a ber, a ber, esplotatzen, a ber, a ber. Zaldik ez, osea, eta zaldik, orduan, hau zeatik esplikatzen dut, zaldik ikusten bau gu urduri gaudela, esate, ui, nire urduri jarri beharra naiz, korrika atea behar al deu. Osea, bai, batzutan ez da bakarrik nola zu urduri zauden ni urduri jarriko naiz, ze beldurra ematen didazu, batzutan da, ah, zu urduri bazaude, eske igual korrika atea behar deu. Eta igual lotuta dau, eta ezin du. Orduan, beraiei gauza asko txokatzen zaizkio, baina osea, berantzako oso importantea da jakitea ondokok ze dien espresatzen bere bizitza salbatzeko. Begira ze interesgarria esan duzun hori, ze egia da, aurreiritzietatik egian pentsatu dezakegula edo umeei esate zaiela, urduri jartzen baldin bazara, nabaritu egingo du eta orduan erasoa dator. Eta ez, oraintxe aipatu duzu, urduri zaudela nabaritzen baldin badu, bera ere urduri jar daiteke, baina Alde egiteko, hori da. Ez atakatzeko. Hori da, bai. Bai. Zaldik ahal badu ez du atakatzen. Hau da, ez dauka bere gorputzean ezer atakatzeko, adibidez, behiak adarra ditu. Behiek egin dezake aldein, eo momentuan txokorrakin baldin badau, esan, txt, me cago en txokorra defenditu behar da, quietor. Zaldik ez, moxala ondon daukenen, ez dauka ezer norbait esateko otso bati, pertsona bati, alde hemendik, dauka bakarra da lau hanka korrika ateatzeko. Eta zaldie, gauz bat daukena da, ez daukagu bezala egoa. Ez nahi, pertsona bat esaten baizu, utzi ez du pakeen da, ez baizu uzten pakeen, oso inteligente zea hitzekin da konbentzitzeko ez ezer gertatzeko, igual burrukan bukatzen zu. Zaldi batek abisatzen baizu ez duela nahi gerturatzen zaizu, faborez ez zaila gerturatu, eta zuk gerturatzen jarraitzen bazu, eta libre badau, beti alde egingo. Ez da geratuko. Esan dizut alde egiteko, zergatik ez da enfrentatuko, beti alde egingo, ez dauka egoa. Osea, hortan asko ikasteko. Ikusten ari gara eta entzuten ari gara, esaten ari zarenarekin, Edurne, nolabait ere zuk zaldiak erdigunean izan dituzula eta dituzula oraindik ere, eta horrek, zaldizketaren, ez dakit, norabide aldaketa bat edo eboluzio bat ere ekarri du. Aipatu ditugun ibilaldi horietatik, zuk momentu batean ikusi zenuen, ez dakit, zaldiak ez zirela zoriontsu edo ibilbide norabide aldaketa bat egin zenuen. Bai, hoi da. Eta dauka zerikusia, bueno, pertsonakin nik aukieten eboluzioakin dena lotuta dau. Bueno, iritsi zan momentu bat, nik nere burua lantzen hasi nintzena, eta horrekin batea justu iritsi zan beste hezitzaile bat, Kataluniako emakume bat, beak, komunikazio naturala egiten eta hor, ni konbentzituta neon, doma naturala egiten nula. Konbentzituta neon, nahi esaten baziazun, edo ez zuk eta ni doma naturala, nik errespetutik ez hitz ditut zaldik, ez dakit zer, ni oso konbentzituta neon, osea, ni hala zala. Eta emakume honek ikusi ziten, ez ez, osea, nik egiten nuena ez zela inongo errespetuik ez, zaldiarekiko, eta claro, nik nire burua ez nuen errespetatzen, orduan nola, bestea errespetatzen, ez bazu zure burua errespetatzen, ez da kontuatzen, ondokoek ez dituzula errespetatzen, ez? Orduan, bueno, barne lanketa batekin batea juntzan beste pertsona izautzea eta beak nahiak ustea beste modu bat zaldik hezitzeko. Eta eboluzio hortan, ja iritsi momentu bat, orain arte ikusten nun zaldi batek ez zuenela nahi izan, venga, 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 ordu beteko klasea, ba, mesedez, venga, intzazu. Mesedez eskatu eta inite zuen da. Ez dakizu mesedez da eskerrik asko hitzak ze sortzun animalitan. Magia ite hitzek. Pertsonatan bai, baina animalitan bai. Bueno, iritsi zan momentu bat, ja, ordu arte ez ziten axola, zaldik ez duela nahi, baina venga, lanean joan behar dugu, denoko ikaste du gainaz ez, lanean joan behar da eta punto. Hoi da, soziedadean sartutan gauden sisteman. Baina iritsi zan momentu bat, ja, gaizki sentitzen hasi nintzena. Ni. Ez bestea gaizki zeolako baizik eta bestea gaizki ikusita, ni gaizki sentitzen hasi. Orduan, berekoi aldetik, esan, Nikola ez dut sentitu nahi. Osea, askotan da, ai, bestengatik zaldi gaixoa, ez, ez, neregatik egin dut. Askotan hor faltsu ge, askotan bestengatik uste dugu gauzak egiten ditugula eta ez guregatik egiten ditugu. Orduan, bai, neregatik ez dut, ez non nola sentitu nahi, eta, esan nun, pues, ya está, honeaino, pum. Hoi, lehengo urteko urtarrilen izan zan, eta esan nun, honeaino. Eta egia da oraindik gertatzen zitzaizkietela ja jendek, bonoa ordainduta zeukan eta klase batzuk, eta bueno, esan, hoi bukatuko ditut, baina ja berrik ez ditut hartuko, eta oraindik moxalen badaukate zitzen bukatzeko, hoike bukatuko ditut, baina ja berrik ez dut hartzen, da, bueno, pues, hola, beste etapa bat, bizitzako beste etapa baten. Eta etapa honetan, esan dezakegu, ez dakit, terapia oso hitz zabala da, akaso, baina ez dakit nolabait esate aldera, zaldizketaren ibilbide berri honetan edo norabide berri honetan, terapiak ere badaude, terapiak badira ardatzetako bat. Hoi da, bai. Oain ja, hortan ja hasita neon, nere burua lantzen hasi nintzen, pixka bat nahi zuen bezala ditu, mundu energetikoa, esoterikoa, magikoa, sorgin mundua. Bakoitzak nahi duen bezala deitu dezaiokela. Sekta, beste batzuk sekta deitzen. Así que, bai, kontatzen hasi ginen, ze gaitasun duten, ze gaitasun daukagun gaur guk, bueno, animaliek ere bai, eta hor gauz magiko gertatzen ziela, eta, bueno, ikasi nituen, ekarri nun andereño bat, kursoak ematea etxea, kraniosakralekoa, animaliekin da pertsonak niten, eta, bueno, hor gertatu zien gauzak, ez dauka beste hitzik mirarik, ez? Osea, zakur bat neukan nik momentu hortan, kursoi baino 2 hilabete leheno, arazo neurologiko bat eman zien, da atzeko hankak arrastan ematen hasi zan, eta kursoa iritsi zanen, baina. Hasi zan oinez, baina oraindik ezkerreko hanka arrastan, da erdi moskortuta, eta hola, ja 14 urte zeuzkan. 7 urtekin eman zion holako atake bat, orduan ja atake ezautu nuen, veterinariona joan nintzen, da esan ziten seguruna ateako zala, baina 14 urtekin gehiago kostako zala. Orduan, bueno, kurso eguna iritsi zan, eta txakurra ezkerreko hanka oraindik erdi arrastaka, eta bueno, 12 laun klasen, da denok ikusi genuen, zakurra arrastakan guztin. Izaten kursoa izan zan dela, eta, bueno, lan bateko klasea bukatuko zula andereñoak, zien lan bat eta igandea kurtsoa. Eta lan bateko klasea bukatuko zula, ba, txakurrei eskue jarri gainen, da kraneo sakral iten. Egon zan, hogei, ese izan lurren, zakurren ondoan ese izan, zakur eskue bakarrik holaxe apoiatu in zion. Eta hortik 20 minutua txakurre oinez atea zan, eta denok harrituta, osea, oinez, ondo, normal, ez egin gabe. Ez zion artikulazio bat mugitu, ez, eskue gainen jarri eta gero ez, barkatu, ze galduet, osea, hau nola leike ez. Eta hurrengo egunen beste izan zan ona, hurrengo egunen zan zaldikin lana, osea, ikasi genuen alorun baten, pertsonakin, eta zakurrekin, ba, pertsonakin eta zaldikin. Eta nik urte hartan ez neuzkan hainbeste zaldi, etorri zan jende guztintzako, orduan lagun batzuei eskatu nizkien zaldik. Eta zeon behor bat, ba, minez eote zana, lagun baten behorra minez eote zan, eta bila joan behar zen non bakoitzen belazea, osea, 40 minutu pasatzen zenituen harrapatzeko, ba, relazionatzen zulako harrapatzen genunen, montatu egiten genuela minez zion, orduan ez zuen nahi harrapatzen uztea. Orduan, bueno, banatu nituen zaldi guztik, binaka ginen, eta tokatzen zitzaiten behor hori hartzea, eta bueno, txe, 40 minutu harrapatu nun, eta sesioa inion, kasualidaden ere nekin inbertzuna lana ez zan iritsi galdu intzan biden, eta ez zan iritsi, orduan bakarrik inion, andereño ez zan gertuatu. Iritsi zan bazkaltzeko ordua, joan ginen bazkaltzea, behorrak berriz betokia eman genuzten, eta bazkalduta gero, venga, orain berriz behorrak hartu, eta berriro beste lanketa esan bueno, beste 40 minutu, behorra harrapatzeko, eta belazea sartu, eta behorra eskua. Hemen ze pasada. Ba, kasualidadea izango. Ez du sinisten, aurreneko honetan ez du inoiz sinisten. Osea que, bueno, ite du lanketa egun hortakoa, bukatzea kursoa, eta astelehenen nere bezeroai bueltatu behar nion behorra, orduan, berriz ere belazea joan da, bueno, beste 40 minutu, a ber, ze pasatzen da, berriz ere behorra, eskua, esan zu. Ostras, eta hoi, nik ikututa bakarrik, larunbaten ikasitakoakin. Osea, hoi kurso bat askoz luzeagoa da, 2 urteko kurso bat da. Larunbaten bakarrik ikasitakoakin, aldaketa hoi somatzen duzu zaldikin. Ze gainaz, animalikin erresagoa da, ze ez dute burua sartzen. Orduan, beraiek uste dute dena seitun izaten, pertsonak blokeo jartzen ez? Nik nahi pertsona bat egiten bai, da ez bai sinisten esango, ba, hau gezurra izango, ez egingo dit, beste egin, ez, ez Erresistentzia. Erresistentzia, orduan ez uzten energia horrek lan egiten, baina zaldik ez, zaldik da. Pasatzen nahi dana fluye, ez? Orduan, hor esatezu, a ber, hau nik bakarrik da behor horri lan baten ikasitakoekin, hau zer da, ez? Orduan, bueno, hor badaude gauzak, no, sozialki ez dizkigutenak erakusten, ez dalako komeni, edo dena delakoagatikan. Orduan, ba, bueno, hoi ikasi nun, kraneo sakrala, reiki, eta ba, hoik eskaintzen ditut, ez, gaur egun. Hoi kamilan, eta zaldi zinguru eta zaldik beraien magia egiten dute. Beste anekdota bat nahi bazue. Bai, kontatu, kontatu. Bai, bota. Gustora ari gara entzuten. Bai. Beste anekdota bat, ba, adibidez, tai chi ere bai ite deu, organizatze deu, eta goatzen naiz, ba, hirugarren o laugarren aldia zen ja organizatzen genuela tai chia, eta batzuk errepikatzen zuen, eta beste batzuk etorri zen, ez hau ezin uztena, ba, ahoz ahozkotik etorri ziena. 13 bat laun juntatu ginen, da hortxe, bela zen, zaldi zinguratuta, jendea txikun iten, eta zaldia etortzen zitzaizen nuen, ba, altzen nun nahi zen nun. Eta, bueno, ba, goizen horrela beti esplikatzen nun, ba, zaldik nola konportatzen da nola komunikatzen gukin, ze jende asko etortzen zen, oi, jo, zaldi gustatzen zaizkit, baina beldurra ematen jate. Orduan, bueno, horren esplikazioa emate, eta jendea ja lasaiago aitzea txikun egiten. Edo beste edozein gauza. Eta neska batek galdetu egin ziten, aizu, jo, Edurne, baina nola uztartzea zaldik, terapia, eta ez galdero egin ziten, da, bueno, esplikatu nion, teorikoki, eta zen, ez dakit ze argitu izuten, porque hitzekin esplikatzea oso zaila, eta esan zidan, ja, bueno, bai, holaxe geratu naiz, eta ja, ja, eske. Eta, bueno, egin genuen txikuna, eta egun goizerdin, kit batin, eta Andrea esan zuen, venga, infusioak eta jarri nizten, venga, infusio batzuk hartuko jo, gero jarraituko dugu. Infusioak hartzen ari gara, etortzen zait galdera intzitena. Aizu, Edurne, entenditutela, eta, ai, da, ze, nola, ze, eta, jo, eske, nekin kotxe etorriana, kristona pasa zaio, eta ze pasa zaio, eta beak esango dizu, eta etortzen neska gazte bat ezagutzen ez genuena. Esate, bai, ba, goizen sartu naiz beakin kotxen da esan diot, jo, ez da izatiken, ba, etorri zait imajena zaldi txuri batena, eta, bueno, kasualidadea, nik momentu hortan banun zaldi txuri bat, esaten, bueno, ba, etorri, zaldi txuri bat, ba, bueno, kasualidadea, ez, kasualidadea. Eta neska horrek, ba, omen zamakizkin 3 aste, ezkerreko gorputzeko alde guztie minekin omen zion. Eta baita ere joan omen zan akupuntura jasotzea, eta akupuntura jasotzezunak esan omen zion oso gauz arraro bat omen zeukela, nik ez dut ezagutzen akupuntura ez dakit, esan omen zion media luna izeneko oso gauza arraro bat zeukela. Eta, bueno, in zion akupuntura, eta esan da, oraindik minekin. Eta gure tai chi egin baino 300 lehono, Jesukriston jakekagin. Etorri zan tai chi itea, oi, ezkerreko mina eta jakekakin. Bueno, ba, tai chi egiten ari zala, sentitu zuen momentu baten, norbaitek ukabilkada bat eman izan balio bezala burun, justu mina zeukan tokin, eta mina joan zitzaion. Begiratu zuen, da zaldi txuriak buruko bat eman zion, eta mina kendu zion. Nola esplikatzen zuen? Nola esplikatzen? Ezin diozu, ezin diozu hitz. Oraindiken fisika ez da iritsi hori esplikatzea zientzia. Fisika kuantikoak esplikatuko du, baina orduan holako gauzak gertatzen dira. Orduan hor badaude lanketak eta gauzak, baina oraindik ezin ditugu esplikatu eta bizitu arte ez dago esplikatzen. Bai, eta esaten ari zarenaren buelta horretan esaten duzu, ba, esplikaziorik edo ez, baina garbi dagoena lehen Goiurik aipatzen zuen hori ez, horrelako gauza dena egite aldera, erresistentziak etxean utzita joan behar dugula, ze bestela alperri da. Exactamente, bai da arrazoia. Edurne, aipatu, kontatu diguzu, ba, terapiaren bidea honetatik eta nola zabiltzan, pentsatzen dut, hau ere hasieran aipatzen genuena ez, zaldien inguruko formakuntza bezala, hau ere, ba, amaierarik ez duen mundu bat izango dela, hemen ere beti egongo dela zer ikasi, handik, hemendik. Guztiz, guztiz, guztiz. Beste mundu bat irekita, osea, bai, bukatzen ez dana, bukatzen ez dana, osea, eta ez dakit egunen baten dena jakiteare iritsiko gen, bizitza hontan behintzat. Akaso ez da komeni, dena jakitea ere, ez da? Aurrera begira, Edurne, orain terapien mundu honetan sartuta, zaldizketaren, ez dakit, hurrengo, ez dakit, eboluziorik ez, baina hemendik etorkizun ertain batera edo ze asmo dituzu buruan? Ba, bida, daukat dau irekita nahi dunak etorri bere terapiak eskaintza zaldi artean, irekita, de hecho etortzen die batzuk, bai, esan duten bezala tai chi egitea, beste batzuk badaude beste terapeuta batzuk etortzen dienak, beraiek eskaintzen dute. Orduan, bai, nere ideia da jendeei laguntzea, bai? Ez baldin bada nere bitartez, beste batzun bitartez, baina nere ideia da jendeei laguntzea, eta bueno, egia da oraingoz ez daukat aterpeik, orduan nere hurrengo proiektua da aterpetxo bat jartzea. Ba, bakizu Euskal Herrin euria egiten eta hotza, da, bueno, ba, negune gauzak egin ahal izateko. Eta pixkat hortiken, eskaintzea, ildo hortatik jarraitu, baina toki politi bat goxoa egin, gauza hauetaz hitz egitea kosta itea, oraindiken tabu asko daude, erotzat jotze dizue, sektatzat jotze dizue, hippiaz jotze dizue. Eta ba hau normalizatzea. Konversazio hauek, dau jende pila bat hontaz hitz egin nahi duena eta ez dana atrebitzen lotxa ematen diolako. Hau jende pila bat sentitzen duna gauzak egiten eta ez da atrebitzen inguruen ez daukalako zenekin hitz egin gauza hauetaz. Orduan hau normalizatzea gai hauek. Bueno, ba ikusten dugu bizi-bizirik dagoen ekimen bat dela, eskuartean ideiak ere badituzu, erronka ezberdinak ere bai. Bukatzeko, zuekin harremanetan jarri nahi duena ikusi dugu Facebook orrialde bat eta badauzkazuela, ez dakit nola egin dezaken bat zaldizketarekin. Ba, bai, Instagramen ere bai, Facebooken ere bai, ba, zaldizketa bezala ezagutzen gaituzte, zaldiekin hizketa, edo zaldiak amezketa. Eta bestela telefono zenbakia, WhatsAppez edo deituta, ba, 646 03 59 58 zenbakira. Ba, esanda geratu da. Edurne Barriola, eskerrik asko, zaldizketaren nondik norako hobek azaltzeagatik, ondo bukatu urtea eta aurrerantzean ere izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatiken, agur, agur. Ondo izan. Berdin. Eta horrela, Julen, iritsi gara urteko azken irratsaiora. Oporretara eta penaz? Ba, azken minutu hauetan beti pena sartzen zait bai, egia da. Gaur goizeko 7:00 ez. Etorri naiz esan ez, azkenekoa, juju, oporrak, baina orain pena ematen dit. Konturatzerako bueltan gara. Entzuleek ere egun batzuk gu entzun gabe, beste erritmo batean, beste gauza batzuk entzuteko aprobetxatuz, eskertuko dute. Hori, zalantzarik gabe. Badakizu zer dugun guk eskertzeko? Entzulen fideltasuna. Entzulen fideltasuna. CIESen audientzien azterketaren datuak ezagutu berri ditugu, eta aizue, oso datu onak izan ditugu guk hemen Naiz Irratian. Bai, noski. Azken urtean audientziaren 72ko igoera egin dugula esan digute azterlan honetan, eta aipagarria baita ere Bizkaiaren kasuan bereziki nabarmena dela igoera hori, ez? Hirukoiztu egin dela gure entzule kopurua, beraz, ba, gu pox-poxik gaude, ze datu hauek oso onak dira, eta jo, urtea amaitzeko ezin hobeto, ez da? Noski baietz, beste gorputzaldi bat, beste indar bat ematen du, ba, datu hauek ezagutzeak, ba, orain etenaldi txiki bat egingo dugu, baina urte berriarekin batera, urtarrilaren 2an, bigarren kafea bueltan izango da, eta hemendik, ba, eskerrik asko, entzule guztiei. Eta ondo pasa, pasatu gabe hurrengo egunetan, badakit herri askotan 24a izaten dela parranda eguna, beste askotan 25a, 31an leku askotan baita ere. Beste batzutan denak. Beste batzutan denak, beste batzutan etxean egoten zarete. Bueno, kontua da, guk agur esan behar dugula, eta bagatozela bueltan urtarrilaren 2an. Besarkada estu estu bat entzule asko maite zaituztegu. Keep calm and bigarren kafea.